Egunon eta ongietorri denoi, iraunkortasunari 11 begirada izenarekin gaur Arantzazun batu gaituen jardunaldi honetara. Lurralde eta jendartearen trantsizioko sozioekologikoak ari anitzak ditu. Iaz, esaterako, jardunaldi honen beronen baitan, larrialdi klimatikoa eta energia trantsizioa izan genituen izpide eta eztabaidagai arrasaten. Eredu iraunkorrerako bideak baina sakoneko eraldaketak eskatuko ditu, sakonekoak eta sistemako ia arlo guztiak zeharkatuko dituztenak. Zer galdera beraz, erantzun da egongo litzateke. Eta hor, hurrengo galdera, nola? Aipatu ditugun arlo horietan diharduten eragileen adostasunarekin eta hortik gaur hemen elkartu gaituen galdera nola adostu iraunkortasunerako norabidea. Horixe izango da, gaur goizean entzungo ditugun hitzartze ezberdinei esker, argitzen saiatuko garen galdera, trantsizio ekologikora bidean ditugun dilemak eta herritarren parte hartzea izango ditugu eta izpide. Eta horren harira, besteak beste, argitzen debagoieneko deliberazio prozesuaren aurkezpen ere izango dugu. Gaian, buru belarri sartu horretik baina, gaurkoari hasiera emateko, igo daitezela agertokira, Oñatiko alkate, Izaro Elorza eta debagoieneko mankomunitateko lehendakari eta debagoiena 30ko ordezkari Dorleta Elkoro Barrutia. Martxan dago, bai, bale. Bueno, egunon danoi, ongi etorri Arantzazure. Beti normalien, hau azken aldixen zehar hitz egin dut nire lankidiekin, eskerrak emuten die beti aldez aurre, eta nik uste dut enguen zorionak emutia tokatzen dela. Ze gaur hemen elkartu garenok hemen baldin bagaz, segurazki da gaur tratauko daun eta horretik tratau izen daun gai honen inguruan bide bat ja dauko belako. Espaldin bada lanketa, gogoeta, hausnarketa, edo gutxienez bide hori landu dugulako. Orduan, zuek indako lana ezbaritzein, gaur egun ez giten hemen egongo orduan zorionak. Eskerrik asko etortearren eta eskerrik asko baitxa jardunaldi hau eitxeko posible lan, atzien, aurrien, kanpotik etorri zarienok, bertakuok, lanen jozuen, landanoi eskerrik asko. Pizkat holan kontestualizatzeko edo azteko, debagoiena 20-30 ekimenak, bigarrenez, iraunkortasunari 11 begirada, gaurko 12 kontutan hauen nik aurrekoen 11 esan da 11 begirada programaren baitan, jardunaldi nagusia antolatu du gaurkoan ere. Jardunaldi hau, gauza debagoienak dagoeneko bere oinarrian duen bezala, lankidetzan, eragile askok parte hartu dute, hau eraikitzeko, eta eskualdearen garapen iraunkorrarekin lotutako gaiak lantzeko programa da hau. Iraunkortasunari lotutako erronka konplejuak ditugu gizarte bezala. Erronka konplejuak ditugu erantzuteko. Energia, mugikortasuna, elikadura, ekosistemak. Eta daukagun ardura nagusiena, zalantza barik, gaur egun, erronka konplexu horiei aurre egiteko, erabaki konplexuak hartu, eta etorkizun iraunkorrari erantzun, eta etorkizun iraunkorra eraiki beharra da. Hori da daukagun ardura nagusinetariko bat. Baina, azken finean, nola adostu iraunkortasun nerantzeko norabidea. Hori ere ikasi eta eraiki eta egin beharrean, gaude. Lurralde eskala nintzetan lan egin eta erabakiak hartu beharko ditugu, bai, ala bai. Eta hori ez da erreza, ez da bat ere sinplea. Horregatik, lurraldetan adostasunak eraikitzeko momentu kritiko honetan, ezinbesteko da ikuspegi eta lanabez berriak esploratzea. Debagoienean, 2019 urtean hasi ginen eskualde eskalan eta lankidetzan garapen iraunkorraren agenda lantzen eta hortik zenbait lanildo landu ditugu. Eta lanildoak, proiektuak, bete beharrak egin bakarrik ez, bidean ikasi dugu, asko ikasi dugu, edo behintzat ikasten bagabiltza. Eta hori oso positiboa da. Bide egite horrek erakutsi baitigu, konplexua dela eta eskuartean ditugun erronka horien izaera bera. Eta horrek egiteko eta ekiteko moduak berritzea eskatzen digula. Berritu behar dugula eskualdearen funtzionamentua eta hori elkarrekin egin behar dugula. Arlo ezberdinetako eragile eta herriekin batera, lankidetzazko gobernantza praktikara ekarriz.
Ikusi dozuenez, eragileak, lankidetza, aniztasuna, erronkak, konplexutasuna, hitz oso potoluak die, eta hitz guzti horiek, hitz guzti horien erakusle da, zalantza barik, gaurko saiora ekarri dugun gaia. Gaurko saioak oso ondo elkarbiltzen ditu hitz guzti horiek. Gaurko saioa eskualde energia transizioari erantzuteko martxan jartzen ari garen deliberazio prozesuaren aitzakian antolatu dugu. Eta egun hau eskualdeko eta eskualdeaz gaindiko askotariko eragileekin azken hilabetean jarraitu dugun gogoetak partekatzeko baliatu nahi dugu. Testuinguru historikoaren gakoak izango ditugu hizpide. Iraunkortasunerantz bidean eraiki beharrean gauden adostasunak, horretarako dauzkagun zailtasunak eta erabili ditzakegun aukerak. Horretarako luxuzko hizlariak edukiko ditugu gurekin, gai hauetan sakontzen lagunduko digutenak. Esan bereziki, herri batzarrak zer diren ere partekatu nahi dugula. Horixe baita eskualdean lantzen ari garen deliberazio prozesuaren markoan bultzatuko dugun esperientzia. Zer eta zertarako diren azaltzeaz gainera, beste lurralde batzuetan jada egin diren esperientziak ezagutzeko aukera ere izango dugu. Beraz, debagoienea bultzatzen ari garen prozesu hori aurkezteko eguna izango da gaurkoa. Hizlari asko izango ditugu, bertakoak, esan bezala, kanpokoak, esperientzia asko, ilusio asko, eta esandakoa, eskerrik asko, gozatu egunaz, eta ongi etorri. Bueno, egun ondan hori eta ongi etorriak izan zaiteztela Oñatira, Arantzazura. Egisa da gaur deliberazio prozesuko mandaturganoko kide soilik ez, anfitrioi lanak ikiabe tokausat, Oñatin gauzelako, eta esan behar dutzut, oso gustoko dakotela, eta are gehixau, Bailarako udal ordezkarixok, eragileetako ordezkarixok, hemen ikustiak, aurpegi asko ezagunak ikustiatik. Egisa da, gaurko jardunaldixan, landuko dugun gaixa, izpide izango dugun gaixak, lotura ondisa dakola Oñatikin. Oñatik, ibilbide luzia dakolako energiaren inguruan, ezagutza eta esperientzia ondisa dakolako, eta etorkizunera begirabe, bere eskuartean badakolako erronka horrei heltzeko gogua, eta hainbat proiektu eta egitasmo, ez? Hori alde batetik, eta bestetik baita, Arantzazu gauz, eta Arantzazu gure historian oso gune garrantzitsua izan dela esango neke. Hainbaten topagune, elkargune izan dabe baita, sormen leku, eta adostasunak lortzeko gune baita. Eta ez dakit simbolikoki ez baldin badabe, gaurko ekitaldi, jardunaldi edo aurkezpen hau be, horren garrantzia be holaxe kokatu gurako neke, ez? Simbolikoki gauzen leku honeri lotuta. Eta, dorletan hitzei apur bat jarraiki, guk uste dugu, debagoienerako gaurko egun hau oso garrantzitsua dela, ez? Eta horretxegatik, antolatu dugun jardunaldi hau, modu honetara, mimos eta gogo handiz. Eta hemendi berriz be eskerrak, antolakuntzan ibilizareten danoiri. 2 urte dira, gutxi gora bera, eskualdian hainbat eragile ezberdin elkartu ginala eta trantsizio energetikuari, erantzunak edo adostasun horraik eraikitzeko biharraz hitz egiten ibili ginenetik. Egisa dalako, erronkak hartzen dauen dimentzioakin, dakon konplexutasunakin, biharrezkoa ikusten dugulako, gure eskualdeak aurrera egin behar badau eta etorkizun iraunkor bat izan behar badau, biharrezkoa dalako ezberdinen arteko adostasun zabalak eraikitzia. Eta hori horrela, prozesu bat abiatu geben, hilabete luze zibiligara udal ordezkari ezberdinak elkarren artean lantzen, hitz egiten, gero eragile ezberdinekin bebaita, nolabait energian erronkari erantzun adostu horraik eraiki izateko moduak aztertzen eta lantzen, ez? Eta esan beharra dakot, nire ustez, prozesu hori berabe, onaino iritsi arteko prozesua berabe oso aberasgarria izan dela. Azkenean ikuspegi ezberdinetako eragileak elkartu gara, bata bestiari entzun xau,
mahai gainean jarri ditugu gure ikuspuntuak eta gure kezkak bebaita, eta gai izan gara azkenian proposamen bateratu bat adosteko. Helburu orokor batzuk adostu ditugu eta bebaita helburu horraik lortzeko, bidean nola zaindu eta ze baldintza bete diardian, bermiak eta printzipioak be adostu ditugu. Hau da, zer eta zertarako bai, baina batez be nola egin gura dugun adostu dugu. Eta nik uste dut, edo hausartzen naiz esatera, bariketa sakon bat eta zintzua izan dela bebaita. Ordan esan moduan, gaur guretzako hau oso egun garrantzitsua da, Debagoieneko energia trantsiziorako deliberazio prozesua bultzatu dugunon mandatu organokidiontzat behintzat oso garrantzitsua da. Hilabete luzez, lanian ibili ostian, proposamena azkenian, plazara ekartzen dugulako, ez? Eta gaurtik aurrera, eskualdian, eskuetan gurako geke itxi ariketa hau, esan moduan uste dugulako, gure eskualdia bizigarrixagoa eta iraunkorragoa izateko, edo lehen urratzak emuteko behintzat tresna garrantzitsu bat izango dela. Eta nik uste dut aukera lehi honetaz baliatu behar gaiela. Hortaz, beste barik, eskerrik asko gaur hona gerturatu zareten guztixoi, eta bebaita bizartik aurrera, modu diferituan, jardunaldi hau jarraitu ahal izango duzuen guztixoi. Espero dugu benetan, zuen interesekua eta inspiragarria izango dela gaurko saio hau. Guazen astera beraz. Eskerrik asko. Izarok esan bezala heldu zaigu, gaurko lehenengo adituen hitzaldiak entzuteko momentua, igo daitezela mesedez, onagora, Naiara Goia, Jokin Bergara eta Miren Larrea. Igo eta eseri, jarri eroso. Iraunkortasunarekiko kezka, pentsatzekoa den moduan, ez da Debagoienera edo Euskal Herrira mugatzen mundu mailako ardura da, edo izan beharko litzateke behintzat. Eta gure gaurko lehen bi adituek, 21. mendeko krisien kontestu globalean kokatuko gaituzte segidan. Jokin Bergara izango da lehena, soziologian graduduna eta ekonomia sozialean doktorea da, eta bereziki trantsizio ekologikoari buruz ikertu du bere adar ekonomiko, sozial eta kulturalean. Beste hainbat argitalpenen artean, 2023an, Adaxka Lehorrak talka ekosozialaren biharamun politikoak izeneko liburua argitaratu zuen. Eta Jokin Bergarari, Miren Larreak hartuko dio lekukoa, enpresen administrazio eta zuzendaritzan graduduna eta ekonomia zientzietan doktorea, orkestra, lehiakortasunerako Euskal Institutoko ikertzaile seniorra da, eta bere lanaren muina da, lurralde garapenean lankidetzako ikuspegiak sortzeko, herri politiken arduradunekin, ikerketa ekintza eta prozesuak erraztea, eta garapen agentziekin ere egin du lana. Jokin Bergara eta Miren Larrea, zeuena da hitza. Jokin, zeu hasteko. Entzuten da ondo, bai ez? Egunon guzti hori, lehenik eta behin, eta mila esker gonbidapenagatik, niretzat egia esan ohore bat da horrelako foro batean parte hartzea eta aldudan neurrian nire ekarpentsoa egitea. Gainera uste dut, udaberriko giro eguzkitsu honetan, ez dakit, toki aparta eta giro aparta dagoela gai hauen inguruan lasai hitz egiteko. Eta ni saiatuko naiz nire eskatu zidaten kokapen bat egiteko krisi ekologikoaren inguruan, apur bat nola gauden, non gauden, eta hori Euskal Herritik pentsatzen saiatzen ere, edo pixkat hemen lurreratzen saiatzen. Eta jarraian egingo dudana hori izango da, saiatuko naiz ez izaten nola datu jario izugarri bat, eta askotan saiatuko naiz ere beste referentzia batzuk ekartzen, eta espero dut interesgarria irudituko zaizuela. Hasierako ideia bezala edo, pentsatzen dut hemengo gehienok gai hauetan kokatuta egongo zaretela eta jakingo duzuela, baina beti hemen gai hauetan hasteko eta kokatzeko datu bat da interesgarria ez, eta da
1980 hamarkadan, guk kontsumitzen duguna eta lurretik erauzten duguna, lur planetak modu berriztagarrian berregiteko duen gaitasuna gainditu genuen. Hau da, lurraren biogaitasuna gainditu genuen, bai. 80 hamarkadan egun hori abenduan zegoen, bai. Abenduaren azken egunetan iristen ginen lurraren biogaitasuna gainditzera. Eta gero joan ginen azarora, eta gero urrira, eta gaur egun uztailean gaude, ez? Hau da, uztaileko egun batetik aurrera kontsumitzen dugun guztia lurrak ezin du modu naturalean berregin, bai? Eta horrek zer esan nahi du? Ba, horrek esan nahi du, uztailetik aurrera kontsumitzen dugun guztia ari garela hipotekatzen etorkizunera, bai? Bale. Bigarren datu esanguratsu bat bada ere, kopuru globalak kontuan hartzen baditugu, ez bakarrik Euskal Herrikoak edo Europakoak, lurretik erauzten ari garen materia eta energia kopurua areagotzen ari dela, bai, maila globalean. Datu bat edo adibide, erreferentziazko adibide bat erabiltzeko, azken 22 urteetan erauzi dugun kobre kopurua da, gizakiaren historia guztian erauzi dugun kobre kopuruaren parekoa, ez? Hau da, ez da bakarrik energia krisia, baita mineralen krisia, ez? Eta adibidez, meategiak geroz eta ustuago daude, agortze bidean daude, eta hor badago lege bat, ekologismoaren inguruan eta beti aipatzen dena eta zitatzen dena, eta uste dut esan behar dela gaur, dela termodinamikaren legea, ez? Eta hau da, geroz eta gutxiago badago erauzteko, hori lortzeko inbertitu behar dugun energia kopurua areagotzen da, ez? Orduan iristen gara momentu batean, muga batera, ez? Eta, jarraitzeko testuinguruarekin, hau ere, bada beti aipatu behar den, edo azken urteetan aipatzen dugun datu bat edo grafiko bat. Dela, 2023 urtean, Suediako Estokolmoko Unibertsitateko ikerlariek egin zuten ikerketa bat, muga planetarioen inguruan, bai, planetaren mugen inguruan, kalkulatuz, zientifikoki, bizitzaren sostengurako ze 9 muga ezin ditugun gainditu, bai. Hau da, iraunkortasunerako beharrezkoak diren eremuak, bai. Eta horiek izango lirateke klima, ozeanoen azidifikazioa, ozono geruzaren zuloa, nitrogenoaren eta fosforoen zikloa, uraren erabilera, deforestazioa eta lurzoruen erabilera, biodibertsitate galera, atmosferako partikuletan eragindako kutsadura eta kutsadura kimikoa. Bai. Eta, hemen ikusten duzuen bezala, 9 planeta muga planetarioetatik 6 gainditu ditugu, bai. Hor, berez ikertzaile hauek esaten dute eremu segurua operatzeko izango litzatekeela eremu berdea, bai. Eta soilik daude 3 eremu berdean, bai. Beste guztietan, bari gara iristen arrisku handiko guneetara. Eta helburua izan beharko litzake teorian berriro ere eremu berde horretara bueltatzea, bai. Ongi. Eta, kokapen honetan eta gaur energia krisiaren inguruan zehazten ari zareten ez, edo, deliberazio prozesua horri buruz denez, ezin ditugu aipatu barik utzi ere erregai fosilak, ez? Hau da, erregai fosilak alde batetik mugatuak dira, bai? Eta beste alde batetik ere klima aldaketaren sustatzaile nagusietakoak dira, ez? Eta epe luzeko ikuspuntu estrategiko batetik, gizarte eta ekonomian pentsatuz, badago gustatzen zaidan aipu bat, Emilio Santiago Muñori entzun nion behin, eta berak esaten zuen, erregai fosilak direla tiro bakarreko arma zibilizatorio bat, ez? Hau da, behin erabili ditzakegu, ez? Milaka milioi urtetan lur azpian metatu den eguzki energia da petroleoa eta gaza, eta hori 200 urte laburretan erreko dugu, ez? Hau da, behin erabili dezakegu historian, ez? Ezin ditugu beste milioika urte itxaron petroleo putzuak berregin daitezen modu naturalean, ez? Eta hori da kontua, ez? Tiro bakarreko arma horren gainean ezin ditugula eraiki gure gizartak eta gure ekonomiak, ez? Orduan, nabarmena da, energia trantsizio hau egin behar dugula ja, ez? Beste datu bat ere, eta Euskal Herrian lurreratuta, hemen badakigu
ez daukagula petrolio putzurik lurrazpian. Eta, gaindegiko datuak dira, 2021 urtean, guk kontsumitutako energiaren 40% Espainiatik iritsi zen, 12% Errusiatik, 10% Mexikotik eta 5% Amerikako Estatu Batuetatik. Hau da, menpekotasun energetiko honek ere kokatzen gaitu posizio ahul batean, honi berme batzuekin edo ekiteko, ez? Ongi, eta bukatzeko pixkate testu inguratze honekin, ezin ditut aipatu barik utzi beste bi dimentsio edo koloso handiak, direla bioaniztasunaren galera eta klima aldaketa, ez? Hau da, IPCC-ren txostenak oso nabariak dira, gaur egun jarraitzen dugun erritmoan jarraituz gero iritsi gaitezke 4 edo 5 graduko beroketa globalera mende bukaerarako, bai? Eta, bate pentsatu lezake, ez da inbeste, ez? 20 gradu egin ordez, 24 egingo ditu. Baina ez da horrela inundik inora, ez? Askotan, erabiltzen dut metafora sukarra eukitzean bezala, ez? Guk gure gorputzean 37ko sukarra eduki edo 39koa, nabarmen kaltetzen da gure osasuna, ez? Ez dira 2 gradu inuxente, bai? Orduan, hemen ere, agian beste ikuspuntu batetik esan dezakegu, lortzen badugu zentigrado bakoitza ez igotzea, hau da, 2,5 ordez 2 badira, edo 3 ordez 2,5 badira, hori garaipen bat dela, ez? Hau da, ez bakarrik klima aditsuagoa izango dugulako, baizik bioaniztasunaren galera gutxi egongo delako, ekonomiak produzitzen jarraitu ahalko duelako, eta abar, ez? Orduan, agian da ikuspuntu batzuk esaten dute dela, kalteak murriztearen ikuspuntu bat, baina, hor gaude, ez? Ez da garaipenerako ikuspuntu bat, baizik, alik eta ondoriorik mingarrienak ekiditen saiatzeko ikuspegi bat, ez? Ze kontua da ere, hauek elkarlotuta daudela, hau da, klima geroz eta gehiago igo, espezie bizidunen galera ere geroz eta handiagoa izango da, ez? Espezie bizidun batzuk, funtsezkoa direnak bizitzaren sostengurako, adibidez erleak, bai? Eta orduan, funtzio ekosistemiko horiek degradatzen badira ere, uztako okerragoak izango dira, eta gure osasuna nabarmen kaltetuko da, ez? Orduan, hau da pixka bat koiuntura globala, labur esan da, eta goiza hasteko esango nukena, ez? Eta hemen bagaude, ez? Agian gizarte bezala, Walter Benjaminek esaten zuen metafora hortan, ez? Agian gizarte aldaketa ez da azeleragailua gehiago zapaltzea, baizik frenoari tiratzea, ez? Eskuko frenoari tiratzea. Eta nik uste hemen igual hori ari garela adosten, ez? Eskuko frenoari nola tiratu, nork tiratu, eta zein aterako den kaltetzen eta zein ez, ez? Hemen ere nahi dut egin ohar bat, honen inguruan, badiru hilako hau badela, ez? Egoera katastrofiko bat, eta askotan hitz egiten da kolapso ekologikoaren inguruan, kolapsoaren ideiaren inguruan, ez? Kolapsatzaren ari ote garen, ari ez ote garen, eta askotan irudikatzen dugu kolapsoa egun apokaliptiko bat bezala, ez? Iritsiko da esnatuko gara egun batean, eta ez da egongo gasolinarik gasolineretan, edo itzalaldi erraldoi bat egongo da, eta ez da bueltatuko argindarra. Baina, agian, aldatzeko perspektiba, kolapso ekologikoak ez du hainbesteko zerikusirik izango bihotzeko batekin, hau da, momentu batetik bestera gertatzen den zerbaitekin, baizik Alzheimer batekin, ez? Hau da, pixkanaka ondorioak maiztasun handiagoarekin eta intentsitate handiagoarekin joango gara bizitzen, bai? Eta ja hor gaude, hau da, krisi ekologikoa gure bizitzetan etengabe presente egongo den elementu bat izango da, ez? Eta, orduan hemen iristen gara tentsioetara, ez? Nola egingo dugu hau, nork egingo du, eta zeinek erabakiko du, ez? Eta hemen talkan sartzen gara zuzen-zuzenean, edo sartzen gara zuzen-zuzenean politikaren eremuan eta ekonomiaren eremuan, ez? Eta ikuspegi ekonomikotik, beti da, ez?
hazkundearen bidez sortu dugu ongizatea, eta gaur egun badakigu formula horrek muga hauekin egiten duela topo, ez? Eta kontua da, nahi dugu hazkundea mantendu, bai, baina agian alderantziz pentsatzen badugu ere, hau da, ikuspegi ekonomikotik jarraitzen badugu norabide honetan, galera askoz handiagoa izango da epertain luzean, hau da, barne produktu gordinean, lehorteekin edo ez dakit, katastrofe naturalekin eta bar, ez da ekonomia rentagarria, ez? Orduan, buelta emango nioke, hau ez da borondatezko kontu bat, ez da nahi dugulako, da egin behar dugulako, ez da premia material bat, bai? Ikuspegi ekonomikotik, bai? Hau da, nahi baldin badugu ongizate minimo bat garatzeko kapazitatea mantendu, egin behar dugu, hau, bai? Eta, bueno, eta politikaraz jauzi ere, ez? Hau da, pentsatzekoa da, epe ertainean, gaur oparotzat jotzen ditugun produktu batzuk, eskazian sartu daitezkela, ez? Edo behintzat ez ditugola izango gaur dauzkagun abundantzian, ez? Izan daiteke berogailua, izan daiteke haragia, izan daiteke autopribatua, edo aire girotua, ez? Galdera da, eta agian hemen ari zarete hori erabakitzen, ez? Nola kudeatuko dugu kontsumoaren murrizpen hori, ez? Bi aukera zabaltzen dira hemen. Kudeatuko dugu merkatuaren bidez, hau da, erosalmen gehien daukatenek haragi gehiago kontsumitu ahalko dute, hegaldiak hartu ahalko dituzkete eta autopribatu eduki ahalko dute, edo modu berdinzaleago eta birbanatzaileago batean, ez? Eta hori besteak beste erabaki behar da, eta nik zentzu hortan ere balioan jartzen dut hemen zabaltzen ari zareten prozesu hau, ezta? Honekin jarraituz, badago ere beste grafiko bat ekarri nahi dudana, eta bada, hitz da hori, kontsumoaren murrizpenaz, ez da bakarrik energia berriztagarrien edapen bat beharrezkoa dela, baizik kontsumoaren murrizpena, ez? Eta nik uste hau badela datu esanguratsu bat posizio zientifiko batetik abiatzen garelako, ez? Hau da, men badaude ikerlari batzuk, Vogel eta Hickel, ez dakit ezagutzen dituzuen, eta bereiek egiten duten planteamendua da, posible da, hau da galdera handia, ez? Posible da hazkunde ekonomikoa deslotzea erregai fosilen isurietatik, bai? Berez, hori posible balitz, gehienok babestuko genuke, ez? Hau da, ekonomiak hazten jarraitu, gehiago dago birbanatzeko, eta gainera muga planetarioen barruan, ez? Karo, bereek atera zuten ondorio izan zen, posible izan daitekela, ez? Ikuspegi tekniko batetik, beharrezko inbertsioak eginda eta bar, baina 220 urteko epean, edo ia 200 urtetik gorako epe batean, ez? Eta hemen sartzen da beste ideia bat, gai honek daukana, dela urgentziaren ideia, hau da. Ez ditugu 200 urte itxaroteko hazkundea deslotzeko erregai fosiletatik, bai? Hau da, joan behar gara, ezinbestean kontsumoaren, isurien eta materia erauzpenaren murrizketa batera, ez? Eta hortik bere planteatzen dute, beharrezkoa dela, marra urdin hori. Deshazi gaitezen apur bat eta zar gaitezen eremu seguruan, eta gero hor, garatu dezagun ekonomia eta ongizatea, ez? Baina hori, nik uste urgentziaren ideia hori aipatzea ere beharrezkoa dela, ez? Eta, ja bukatzen joateko, eta Euskal Herriari begiratuta, ez? Koiuntura honetan nola iritsi gara, ez? Edo zein tresna dauzkagu eskura partidau jokatzeko, bai? Eta, nik uste aipatu beharrekoak direla hiru elementu hemen. Alde batetik, soberania politikoaren ikuspegitik edo esango nuke, nabarmentzekoa dela, estatu bat izan edo ez izan, tresna ezberdinak izan ditzakegula eskura, ez? Eta momentuz guk ez daukagu estaturik, orduan honen inguruan erabaki dezakeguna ere neurri batean mugatua dago, ez? Momentuz. Eta hori nabarmentzea uste dute importantea dela, ze Euskal Herriaren ikuspegitik ere, hiru administraziok bakoitzak hartu ditzakete bere erabakiak eta erritmoak ezberdinak izan daitezke, eta interesgarria izango zen gure artean koordinatzea guzti hau.
Bigarrenik, energia sektoreari begiratuta, eta agian lehenengoarekin lotura ere baduela, ez daukagu energia enpresa publiko handi bat, agian momentu honetan oso interesgarria izango zena, ez? Trantsizio guzti hau modu ordenatu eta planifikatu batean kudeatzeko, ez dakit gizarteko sektorea ahulenek gutxiago galtzeko eta abar. Orduan iritsi gara merkatu oligopoliko batekin momentu honetara. Eta hirugarrenik maila kulturalago batean, eta hau ere uste dut garrantzitsua dela aipatzea, iritsi gara garai batean zeinetan, balio komunitario eta kolektiboen ahultze bat edo badagoen, ez? Edo bestela esan da, balio individualistagoen gizarte batean, ez? Eta agian kooperatiben baiara honetan honek ez du horrelako zentzua hartzen, edo hemen beste posizio batean zaudete, ez? Baina hau ja zentzu komunari eta balio kulturalei begiratuz garrantzitsua da, ez? Hau da, nolabait pentsatu dezakegu jabetza kolektiboagoak edo komunagoak dituen gizarte batean, jendea prestago edo prestatuago egon daitekela sakrifizio batzuk egiteko, ez? Ongizate komunaren alde, bai. Baina horri iristen gara paradoxa batera, ez? Hain justu herri ekimena eta bultzada publikoa behar dugun garai honetan, ez? Alderik mingarrienak ekiditeko, iristen gara merkatu gizarte batera non balio individualistak sustatzen dituen eta ospotzen dituen, ez? Eta uste dut, koiuntura honetan ere, hau planteatzea eta iritsi zareten toki honetara iristea, ez? Demokrazia deliberatiboaren ikuspegitik, balioa biderkatzen diola honek, ez? Eta, bukatze aldera esango nuke, agian erabaki gogorrak hartu behar direla, ez? Eta lortu behar dugula nolabait, hau agian psikologikoagoa da, edo nolabait interpretatzen dugu iritsi garela, ez? Kontsumo maila batera eta ongizate maila batera, eta hortik jaistea galera mingarri bezala interpretatzen dugu, ez? Hau da, okerrago biziko gara, pobreagoak izango gara, ez? Eta nik uste hemen egin behar duguna operazioa dela galera hori, galera modura interpretatu ordez, lotzea relato batekin hobeto bizitzearen ikuspegitik, ez? Edukiko dugu denbora libre gehiago, ez dakit zaintza harremanetarako, beste harreman mota batzuetarako, baina ez galera mingarri bezala bizi, baizik eta aukera bezala edo, ez? Hobeto bizitzearen relato hortan, ez? Zeren, hori, sentitzen badugu sakrifizio hauek oso gogorrak direla eta ezinbestean gure artean mesfidantza areagotuko dela eta tentsioak igoko direla, nik uste korapilatxoagoa izango dela egin behar dugun norabidea, ez? Eta zentzu hortan, nik besterik gabe, sorte honena opa dizuet, ze uste dut hemendik ateratzen dena ere inspirazio argi izan daitekela beste eskualde batzuetan erreproduzitzeko eta beste toki batzuetan. Eta hori, sorterik onena bideo honetan, ikusiko dugu zer ematen duen, eta mila esker gonbidapenagatik, eta aurren arte. Bueno, kaixo, egun on guztioi eta lehenik eta behin nik ere eskerrak emanaz, hasi nahi dut niretzat pozgarria da gaur hemen egon eta ditudan ikasketak partekatu ahal izatea eta espero dut zerbait bada ere lagungarri izatea. Jokinek markoa jarri digu eta esan digu, ekin behar da, eta gaur hemen gaude da ari zaretelako eta bide horretan ikasketak partekatu nahi ditugulako. Ez dakite zer berria esango dudan, ze sarreran ja ibilbidea aipatu dezuenean, nik mahaigaina jarriko ditudan hainbat elementu jarri dituzue jadanik, baina izan daiteke gure esperientziatik ere kontraste bat egin eta elkarrizketa baterako gunea sortzea. Gu hemen bertsolaria bezala gaia jarrita etortzen gera, ordu marko horren niri Helenak esan ziana da, miren hitz egin adostasunez. Adostasunak nola eraikitzen dira, zer ikasi dezue adostasunen
inguruan. Eta nik horri buruz esperientziatik hitz egingo dut, horregatik nahi dut hasieran minutu pare batean eta nire esperientzia zein da, edo non ikasi dut zuek kokatzea gero ulertzeko gaur mahai gainean jartzen dudana nondik datorren. Nik garapen agentzi batean egin nuen lana 5-6 urtez, eta nire lana zen enpresa, udal eta lanbide heziketako zentroen artean lankidetza bultzatzea eta horretarako adostasunak eraikitzea neurri batean. Eta orkestrara joan nintzenean, ekintza ikerketa garatzeko helburuarekin hasi nintzenan, eta ekintza ikerketa ere lankidetzan eta sorkuntzan egiten den jakintza berriaren sorrera prozesu bada, eta batez ere aritu naiz garapen agentziekin jarraitu, eta ondoren aldundiarekin eta garapen agentzien artean lankidetzarako bideak topatu nahian, beti ere sustapen ekonomikoa, lurralde garapena, enpresa txikiei zuzendutako herri politiken inguruan. Eta orduan, batez ere gaur partekatuko ditudan hausnarketak datoz 2 proiektutatik. Bata, uste dut, ekainean edo uztailean sinatuko da 3. aldiz Gipuzkoako Foru Aldundia eta Eskualdetako Garapen Agentzien arteko hitzarmen bat. Eta nik horra asko ikasi dut adostasun hori delako beste adostasun batzuei markoa ematen dien adostasun bat. Oinarrian da elkar onartzen duen hitzarmen bat, elkarri lurralde garapenean bere tokia onartzen diona, eta horrelako joku arau batzuk jartzen dituena, eta baditu eduki ia filosofiko eta politikoak, eta gero momentu batean iristen da baita prozedura konkretu batzuk jartzera. Baina marko horrek gero ahalbideratu ditu beste adostasun batzuk, eta aritu gera, enpresa txikiei digitalizazio prozesuetan laguntzen, lanaren zentzuaren inguruan laguntzen, momentu honetan barnekintzailetzan laguntzen, eta marko hori edo adostasunen marko hori bazegoelako gainontzeko adostasunak gero errazago etorri dira. Baina egontzen tarte bat, nire behintzat luzea egin zitzaidana, non adostasun edo marko hori paperezko adostasun bat izan zen. Hau da, paperaren gainean adostasuna bageneukan, baina ez zen ezer gertatzen. Horregaitik nik saio osoan saiatuko naiz adostasunak ekintzan izan behar duela. Batzutan dokumentu batzuk adostera iritsi gaitezke, baina guk tarte luze batean egon ginen dokumentu hori eduki eta ezer gertatzen ez zela. Orduan, nire ikasketa datoz nola atera ginen egoera horretatik. Eta gero berriagoa den beste esperientzia bat, niretzat baita ikasteko oso gune garrantzitsua izan zena, da aurreko legealdian Gipuzkoako Foru Aldundiaren baitan think tank bat errazten aritu ginen, eta bagenduen hor kultura politiko berrirako talde bat, eta nahiara ere kide zen talde horretan, eta gure helburua zen deliberazio prozesu bat garatzea, demokrazia liberalen krisiari lankidetzazko gobernantzaren bidez aurre egiteko eta gobernua eta herritarra gerturatzeko nola horien bila. Eta nik uste dut hor, asko ikasi genuen, nik uste dut saiatu ginela deliberazioaren bidez hasieran arazoa kontzeptualki konpontzen, edo teorikoki, edo nahi genuen deliberazioarekin konponbidea aurkitu eta gero hori aplikatu. Eta nik uste dut ez ginela ekintzara iritsi horregaitik eta berriro nire ikasketa dator ekintzaren garrantzia eta deliberazioarekin batera naiz eta erantzun guztiak ez eduki eta naiz eta arazoa guztiz ulertzen degula ez sentitu ekintzara pasa eta ekintzaren bitartez baita ere ikasten joatea. Orduan, bi hori dira esperientziak eta egingo dudan aurkezpena dago, bi momentu horietan ikasitakoetan oinarrituta. Orduan, adostasunetan guretzat ikasketa garrantzitsu bat izan da, adostasunak taldean garatzen ditugu, batzutan erakunde baten baitan, beste batzutan erakunde artean, lurraldean, eskualde batean, autonomia erkidego mailan, baina oso garrantzitsua da ulertzea, nik uste dut, Jokinek kokatu gaitula, guk hemen, gure taldeetan, gure prozesuetan adostutakoak, momentu honetan planetan gertatzen ari denaren baitan ulertu behar ditugu, eta beti izango dira erantzun partzialak, eta oso lotuta egongo direnak beste hainbat eremutan gertatzen ari denarekin, eta ikasi dugu baita ere taldean
gero gutako bakoitzak duen pisua eta garrantzia. Eta gu zemateraino eraldatzeko gai gaudenaren arabera, gai izango garela egoerak eta adostasunak lortzeko, bai? Baina fokoa guregan edo talde horretan adostasuna lortzen ari garen gizabanakoengan jartzea batzutan ahaztu egiten zaigu eta guretzat garrantzitsua izan da hori ere ulertzearen beharra. Eta asko lagundu digu marko batek, dela ulertzea sarri gaiak, ez dakit, energiaz ari bagara, azpiegitura bat, non jarri behar den, adostasunak lortzea plano praktikoan garatzen da, bai? Zeber horren irudia hartzen badegu, ikusten den eremu horretan gertatzen da. Eta hor jartzen dira, konponbide teknikoak eta baita jarrera aldaketak ere. Baina sarria hasten zaigu gure begirada urrazpian geratzen diren beste bi dimentsiotan kokatzea. Bata pertsonala, hor ari garenon, balio, sinesmen, paradigma, kosmobizioak nolakoak dira eta nola lotzen dira, gero praktikan esaten degunarekin eta bestearekin harremantzeko ditugun gaitasunekin, eta gero dago dimentsio politiko bat. Tokian tokiko legedi arauak ditugu, baina baita hor sartzen dira instituzioak. Eta batzutan instituzioak dira, bazdakit, merkatuak gurean instituzionalizatuta daude, bai, onartzen ditugu jokuko arau moduan. Orduan, horien inguruan ere hausnarketa bat egin beharra dago. Eta kontuan hartu behar dira adostasunak lortzerakoan, batzutan praktikan topatzen ditugun oztopoen erantzuna ez dagoela praktikan. Oztopoak daude barrurago eta sakonago eta horiekin ere lan egiten ikasi behar dugu. Orduan, guretzat, guzti horretatik ze ateratzen dugu, kontuan edukitzea arazo bati begira ari garenean, hemen 70 pertsona ez dakit, zema gaude, baina 70 bagina, 70 begirada desberdin daudela, eta arazo hori desberdin ikusten degula, gutako bakoitzak, eta gero, adostasunak lortzeko bide horietan botere jokuak egoten direla. Denok ez daukagula botere berdina edo eragiteko gaitasun berdina, eta hori ere adostasunak erraztu nahi dituen norbaitek kontuan eduki behar duela. Begirada aniztasuna eta botere harremanak adostasunera iritsi behar dutenen artean. Zegusarri, badakit, esan dena oso erraz, bai, begirada desberdinak daude eta denok adostu behar dugu, eta baina sarri dialogo horretan sartzen garenean nahi dugu bestea konbentzitu. Iruditzen zaigu, konbentzituko dut eta orduan ados jarriko gera nirean, bai? Eta hori, praktikan hori ekiditea zaila izaten da prozesuetan. Naiz da gero, hasierako printzipioetan denok ados jarri eta paperean eman eta jaso egiteko prest egon. Orduan, daukagun arazoa edo denon artean konpontzen dugu edo ez dugu konponduko, baina horretarako sakonean sinestu behar dugu desberdinen arteko adostasunak eraiki behar ditugula eta guk hor ekintza sartzen dugu baita. Desberdinen arteko adostasunak ekintzan. Ez da paperean zerbait jartzea, da gero ekintzan hori gauzatzea. Eta horrek eskatzen du, guztiok zerbait galdu edo bidean utzi beharko degula, eta lortuko den adostasun hori sarri ez dela inorentzat hasieran buruan zuen hori, edo, ez? Eta hauek guztiak oso gauza sinpleak dirudite, baina gero prozesuetan kosta egiten direnak. Eta guzti honetara nola iritsi gera, gu batez ere erraztaile rolean aritzen gera, eta nik datozen minutuetan hor sartu nahi nuke, bai? Adostasunak ez dira modu espontaneoan eraikitzen, gu bizi izan ditugun prozesuetan eskatu dute hainbat pertsonek erraztelan garrantzitsua egitea. Eta guretzat erraztea zer da, beste batzuk hausnartu dezaten, erabaki dezaten eta ekin dezaten baldintzak sortzea. Eta zer da baldintzak sortzea? Momentu bakoitzean eta prozesu bakoitzean baldintza oso desberdinak. Sortu beharko dira, baina garrantzitsuak dira, adibidez, konfiantzazko harremanak, ikuspegi partekatuak. Ikuspegi partekatua ulertuz ez denok berdin ikustea, baizik jakitea zertan gauden ados eta zertan ez gauden ados. Eta erraztaile baten lana izango da, hori guztiak josten joatea,
eta batzutan irudian agertzen den bezala, ez? Ateratzen zaigun adostasuna, batzutan, batzuk esan digute, eredu edo zatarretara iristen zerate, ez? Da, hemendik hau kendu, arka adosteko hemen hau jarri, eta gero bestea moldatu, eta adostasunak batzutan ez dira, teoriak, batzutan proposatzen dituen ereduak bezalako, zehatzak edo txukunak, baina ekintza bideratzen dute, bai? Eta garrantzitsuena guretzat prozesu hauetan hori izan da. Eta hor guretzat ikasketa garrantzitsu bat izan da, adostasunak oztopatu dituztenak izan direla pentsamolde dikotomikoak. Orduan, nire azken minutuak pixka bat horretarako erabili nahi nituzke. Pentsamolde dikotomikoen inguruko hausnarketa bat partekatzera. Noiz ari gara pentsamolde dikotomiko ez? Hor dauzkazue jasota, azken ariketa batean edo liburu batean jaso dituan nire esperientzian, eta lehen aipatutako prozesu horietan topatu ditugun pentsamolde dikotomikoak. Jakintza aditua eta esperientziazko jakintza planifikatua edo emergentea, teoria, praktika. Hauek ere paperean, berehala denok ados jartzen gara, bai, biak dira beharrezkoak eta hauen arteko oreka bat edo elkar elikatzeko prozesu bat topatu nahi dugu, bai? Baina gero praktikan tokiz-toki joaten garenean, gehienetan bat gailentzen da eta ikusten dugu gailentzen dela bi aldeetako bat eta beste bat pixka bat azpian hartuta geratzen dela, bai? Eta horrek adostasunak paperean agian paperak dena jasotzen du, baina ekintzara pasatzeko oztopo garrantzitsuak izaten dira. Orduan egin dudana da, hartu lau niri iruditzen zitzaizkidanak, agian gaur lantzen ari zareten gaiarekin joku pixkat eman dezaketenak, eta hori eta zaritu nahi nuke. Bat da, jakintza aditua eta lurraldeko aktorez hitz egiten dugu, izan daitezke prozesu batzuetan herritarrak, beste batzuetan gizarte antolatua, eragileak, guk asko lan egin dugu, lehen esan bezala, enpresa elkarteak, lanbide heziketako zentruak, eta bar, eta guretzat lurraldeko eragileak dira, eta haien arteko adostasunetan aritu gara. Baina hauetan, batzutan, badago teoriatik eta lehen zientziatik eta maigainean jartzen den irakurketa bat, eta gero daude gure bizipenak. Ondo, gaizkiago egongo gera, beste irakurketa batzuk, eta konponbideak eta adostasunek eskatzen dute bietatik. Eta niretzat oso harrigarria izan zen 2018an gonbidatu gintuzten ekintza ikerlari batzuk Suediara. Eta seminario hura antolatzen zuten aldaketa klimatikoaren inguruan ikerketan ari ziren beste ikertzaile batzuk eta sarreran esan ziguten, begira, aldaketa klimatikoaren ondorioz pairatzen ari garen arazoen, ez dakit esan zuten, 80-90, baina buelta hortan zebilen, erantzun teknikoak badauzkagu. Eta gu, zientzialariok, ari gara jakintza sortzen, eta sentitzen duguna da gure jakintza burbuila batean, bezala dagoela, eta gero daude planeta osoan zehar, milioika erabaki hartzaile, euren erabakiak hartzen, eta erabaki horiek eragiten dute egoeran, baina ez gara gai gure jakintza hori moldatzeko haientzat erabilgarria izango den moduetara. Guk ez geneukan errezetari, baina gu gonbidatu gintuzten, gu ikerketaren barruan ginelako lurraldeko eragilekin lanean ari ginen ikertzaileak, eta saiatu ginen pixka bat, hor lan hori nola egin daiteken ikusten. Baina uste dut, zuena bezalako deliberazio prozesuetan, oso interesgarria izango dela, eta entzun ditudan gauzetan, ari zarete hau zaintzen, ez? Nola ekarri dezakegu jakintza ditu hori, baina nola, zein formatotan nola erabiltzen da, nola txertatzen da hori gero, ez dakit, udalek edo gizabanakeok, edo enpresek, edo herritarrok hartu behar ditugun erabakietan lagungarri izan dadin. Hori ez dago konponduta. Oso erraza da denok esatea, bai, bi motatako jakintzak txertatu behar dira, baina praktikan arazo bada horiek txertatzea. Ondorengo beste bat, agian, daukagun denboragatik eaz lortzen dedan, baina
azaltzea. Baina izugarrizko eragina du guztiok, gaude oso formateatuta plangintzarekin, bai? Eta nik parte hartu dudan prozesuetan, planak oso garrantzitsuak izan dira. Eta ekintzara pasatzeko garrantzitsua da plan bat edukitzea, plan batek laguntzen digulako helburua mahai gainean jarri, ekintza batzu definitu, aurrekontu batzuk bideratzen, eta hori egin behar da. Baina planek sarri ekintzara iristeko planarekin bakarrik edo ikuspegi horrekin bakarrik zaila izaten da. Lehen esaten dudan geldialdi horietara iristen gara, eta batzutan ez da ulertze, ze plana badaukagu, ekintzak hemen definituta daude eta ez da ezer gertatzen, bai? Horrek eskatzen du batzutan edukitzea beste espazio batzuk ikasketarako eta negoziaziorako, bai? Non ikasten dugun horrek gero planean eragin dezakeen, eta hor negoziatzen ari garen horrek planean eragin dezakeen, ulertu gabe plana bertan bera ustea dela, edo ez garela gai izan planifikatuta zegoena egiteko. Orduan, beste erronka bat ikusten duguna da planak bai, baina behar ditugu baita ere prozesu emergenteak edo ikasketa prozesuak eta negoziazio prozesuak beti bizik egongo direnak planak bizirauten duen bitartean. Gero, sarri tokatu zaigun beste pentsamolde dikotomiko bat, parte hartzea ez da efizientea. Eta nola egin behar den, hau sarri ikusten dugu denboratan, bai? Prozesu baten hasieran parte hartzea zaintzen dugu, entzuten da, tarteak eskaintzen zaizkio, eta gero, ez dakit nik asko herri politiketan legealdi bukaera datorrenean, esaten da, hemen emaitzak erakutsi behar dira, eta hor, mozten da hori. Gure esperientzia da, parte hartzea efizientea izan daitekela, eta efizientzia ekarri dezaiokela prozesuari baldin eta oinarri batzuk ondo garatzea lortzen badegu. Oinarri garatzen ari garen bitartean inbertsio bat da, denbora bat eskaini behar zaio. Baina gero ondo garatutako parte hartzeak efizientzia ekar dakioke prozesuari askoz pertsona gehiagun parte hartzea ekarri dezakelako ondorengo ekintzan. Beraz, hau da beste pentsamolde dikotomikoa sarri topatu duguna, bat edo beste, eta da biak, eta nola uztartzen ditugun. Eta amaitzeko dago emozioen kontua, bai? Nik Jokinek egin digun aurkezpen horrek niri beldurra sortzen dit, bai? Eta hor egin beharko hartu beharko ditugun erabaki zail horiek jadanik haserrea sortzen ari dira. Eta impotentzia, arazoak duen dimentsioaren aurrean impotentzia sentitzen dugu, bai? Eta honek nonbaitetik konponbide izango badu, izan beharko du, eta lotzen dut Jokinen amaierarekin, etorkizun hobeago baten esperantza eta ilusioa sentitzeko gai baldin bagara, eta bestela ez gera mugituko, bai? Ze beldurra eta haserreak baita geldiarazi egin gaitzakete, bai? Eta ze ikusi dugu gure prozesu hauetan, beti oso modu arrazionalean egiten ditugu bilerak, eta hitz egiten dugu eta planteatzen ditugu arazoak, eta emozioei tokia egiten guk behintzat ez dugu ikasi. Eta gu saiatu gera gure prozesuetan, bat, mahai gainean emozioak emozio bezala ez dira jartzen, eta gu hasi ginen pixka bat gutxienez saioen ondorengo ebaluazioetan da galdera bat jartzen genuen. Nola sentitu zara? Eta bigarrena, nola uste duzu sentitu direla besteak. Eta erantzunak ziren, ondo gaizki, ereso deseroso. Eta gero, arrazionalki galdetzen degunean, zer uste duzu gertatu dela gaurko saioan, parrafo luzeak, hau eta bestea, ikuspegi arrazional horretatik, denok geneukan zerbait kontatzeko. Eta emozioetan geratzen gera, ondo gaizki, eroso deseroso, bai? Ari gera pixkanaka hori landu nahian, baino sarri emozioetaz hitz egiten denean manipulazioaz eta aipatzen da, eta uste dugu, bai, loturak egon daitezkela, baina guk uste dugu lotura hori justo kontrakoa dela, bai? Prozesu hauetan, emozioen kudeaketa sano bat egiten badegu, manipulazio arrisku hori gutxitzen da. Emozioei tokirik egiten ez badiegu, hori momentu batean lertu egin daiteke, eta hor manipulaziorako aukerak zabaltzen dira. Orduan, guretzat baita dikotomia hau, arrazoia eta emozioa gainditu beharra dago eta tokia, bilatu behar diegu emozioi prozesu hauetan. Eta honekin amaitzen dut,
Esan bakarrik, gaurko aurkezpena dago 2 liburutan oinarrituta eta bat, han badaukazue, inork interesik balu, eta han daukauena da aldaketa klimatikoaren inguruan lurralde garapenak nola eraldatu behar duen egin genuen hausnarketa bat, eta bigarrenean daude pixka bat azaldu ditudan marrazkiak eta erraztearen ingurukoak eta pentsamolde dikotomikoen inguruko edukiak, hori ez dago hor, baina norbaiten nahiko balu etorri eta badauzkat hemen 3-4 ale eta gustora emango dizuet bat, interesiek izan ezkero. Mila esker. Seguru, hitzartza hauek entzunda, galdera bat baino gehiago sortuko zitzaizkizuela, gorde, gogoan galdera horiek laster izango dituzulako planteatzeko, zalantza horiek, kezka horiek, argitzeko momentua, hori egiteko momentua. Aurretik baina, 3. lagun bati eman behar diogu hitza, agertoki hau, Arantzazu eta Arantzazu Lab bera, ondo baino hobeto ezagutzen duen laguna da bera, bertako zuzendari nagusia delako, Naiara, Goia Telekomunikazio Ingenieritzan goi mailako titulua du, eta enpresa zuzendaritza eta kudeaketako MBA baten jabere bada. Berrikuntzan aditua, 20 urteko esperientzia dauka gurean eta nazioarte mailan proiektu publiko-pribatu estrategiko konplexuen zuzendaritzan. Eta segidan, gizarte erronka konplexuez, gatazka eta demokrazia deliberatiboaz, eta herritarren batzarrez egingo digu berba. Naiara Goia. Kaixo, egun on guztioi, plazer bada hemen lagun artean egotea, mila esker gonbidapenagatik, eta mila esker baita gainagatopagunea eta Arantzazu aukeratzeagatik, jardunaldi honetarako, zuen etxean zaudete guztiok eta izarok esan duen bezala, hemen, gure historian askotan gertatu den bezala, prozesu honek behar dituen adostasunentako sorburu edo abia puntu behintzat izatea lortzen duzuen. Nire hitzartzea eskatu diaten ekarpenarekin bat 3 bloketan egingo dut. Lehenengo, egungo testu inguruan jarriko dut arreta, Jokinek bikain azaldu du energiaren eta aldaketa klimatikoaren kontestuan zein marko dugunik, demokraziaren egungo egoeran jarriko dut pixkat arreta, testu inguru hori finkatzeko. Jarraian, demokrazia deliberatiboaren praktika zehatz bat aurkezteko esan zait, herritarren batzarrak, nolabait ohiko moduetan konpondu ezin diren gaiei erantzuna emateko, edo irten bilatzeko berrikuntza demokratikoko tresna bada hori, eta labur balin bada ere horren ezaugarriak ematen saiatuko naiz, eta amaitzeko 3. blokea herritarren batzarra gurean garatzetik, eta nazioartean izan ditugun ikasketa ezberdinak hemen partekatuko ditut, hemen abiatuko den deliberazio prozesu honetarako lagungarriak izango direlakoan. Beraz, egungo testu inguruan edo kontestuan esan beharrik ez da, gure mundua egiturazko aldaketa sakonak bizitzen ari da, esango nukenik aurrekaririk gabeko eskalakoak, sistemikoak, eta konplexuak direnak. Irudi hau erabiltzen hasi ginen COVID pandemian, eta 5 urte geroago esango nuke are gaurkotuagoa dela eta olatuen tamaina ziurrenik handiagoa dela. Beraz, erronka konplexuen aroa bizi dugu, erronka konplexu hauek konponbide konplexuak eskatzen dituzte. Horrek esan nahi du, ez dagoela eragilerik, ez nahikoa ezagutza, nahikoa baliabide, ez da nahiko autoritate duenik ere bera bakarrik emateko erantzunak bizi ditugun eraldaketa hauei. Eta paradigma ezberdinak izan klimatikoa, soziala, geopolitikoa, eskatzen dituzten nolabait, eta baita ere bizi ditugun aldaketa sakon hauek eskatzen duten ere ustez nolabait berpentsatzea bai gobernantza sistemak, bai parte hartzeko ditugun aukerak, eta lurraldeen garapenerako estrategiak ere sakonean birplanteatzea eskatzen digutela uste dut. Eta kontestu honetan baita ere,
batez ere esango nuke egungo eredu ekonomikoaren globalizazioak eta baita ere bizikidetza sistemetan bizi ditugun sakoneko eraldaketak eta kultura eraldaketak demokrazietan eragina dute, munduko demokrazietan eragina dute. Eta hori garbi ikusten dugu, ez? Zer gertatzen ari den momentu honetan, olatu autoritario bat ikusten ari gara mundu osoan zehar, zeinak ez baian jartzen dituen gure demokrazia sistemak. Errendimendu krisi bat ere badago, ikusten da herritarren desafekzio bat sistema politikoarekiko, erakunde publikoekiko. Ikusten da baita ere teknokraziak eta populismoak zein indar hartzen ari diren munduan, ezta? Eta horretaz gain, horren guztiaz gain, ikusten dugu baita ere nazioarteko ordenean ere aldaketa batzuk gertatzen ari direla, ezta? Nazioarteko araubidea urratzen duten gerrak ditugu momentu honetan gurean. Ditugu baita ere demokrazia bera eta demokrazia ordezkatzen duten erakundeekiko sekulako deskonfiantza sortzen duten joerak. Eta badugu baita ere, beste faktore bat esatearren, espazio publikoa erabat ahultzen duen desinformazioaren lako igoera bat edo garapen bat, ezta? Orduan, aurretik azaldu diren, zerronka konplexuek, eta aldi berean baita ere demokrazia bera bizitzen ari den krisi honek eskatzen dio politikak erantzun egin behar du. Eta nire ustez horretarako ezinbestekoa da demokrazia sendotzea. Zer sine qua non baldintza delako berme batzuekin garaian ditugun erronka klimatiko, sozial eta geopolitikoei erantzun bat emateko. Eta demokrazian sakontzeak horrek jardunbide ezberdinak eskatuko ditu, edo modu ezberdinetan jardutea eskatuko du. Esan dezake, kultura demokratikoan, kultura politikoan sakontze eskatuko du. Segurazki, egungo ordezkaritzarako egiturak sendotzea eta arainkorragoak egitea eskatuko du. Eskatuko du baita ere desinformazioaren aurkako borroka horretan indartsu egitea eta gogorrago egitea. Eta eskatuko du ezinbestean baita ere gobernuen eta herritarren arteko lankidetza horiek estutzea. Beraz, baina demokrazian sakondu behar da bestela nekez helduko diegulako bere horretan egun mahai gainean ditugun erronka hauei, ez? Eta demokraziak esango nuke batez ere sostengatzen dela kultura politikoan, ez? Eta gizartearen etengabeko partaidetze iraunkor batean oinarritzen da. Eta horretarako zentzuzkoa dirudi planteatzea, eta batez ere, errendimendu krisi hori erantzunez, behar ditugula moduak herritarrak politika publikoetan beste modu batean inplikatzeko, edo baita ere egungo sistema ez ordezkatzeko baizik eta osagarritzeko demokrazia pluralago, deliberatiboago eta informatuago batetaz. Eta hori da hain zuzen ere, nolabait demokrazia deliberatiboak esan nahi duena, ezta? Demokrazia deliberatiboa, demokrazia ulertzeko modua da, zeinak politika publikoetan herritarren beste parte hartze bat ahalbidetzen duen eztabaida arrazoitu, informatu eta hausnartu baten bidez. Ez da bere horretan, ez du bakarrik demokrazia deliberatiboa kontutan hartzen boto bidezko edo iritzi emate bat baizik eta baita ere kontuan hartzen ditu parte hartzaileek daukaten dituzten jarrerak, dituzten hausnarketarako eta deliberaziorako gaitasuna, ezta? Eta Mirenek esan du, honek eskatzen du adostasunak. Adostasunetara heltzeko gaitasuna eta jarrera izatea, ezta? Ze deliberazioak eskatzen du bestea entzutea. Eskatzen du bestea errekonozitzea. Eta normalean, parte hartzeko prozesu ezberdinak ez dituzte, beraien diseinuan ez dituzte aintzat hartzen. Ez ordezkaritza izara, ez da deliberazioak eskatzen duen lankidetza hori. Eta deliberazioak finean esaten duena da, eztabaida informatu bat, zeinetan deliberatu dezakegun eta gomendioak egin ditzazkegun, baina ez iritzien gainean, baizik eta juizio edo epaiketa edo iritzi informatuen edo gomendio informatuak erabilita. Hortaz, deliberazioaren olatu bat ikusten ari garela esan daitekoan, egungo ordezkaritza sistema gainditzeko eta hala jasotzen du OCDE edo belga erakundeak. Eta deliberazio prozesu iraunkorragoak eta baita ere teknologia berrien gaitasuna probesten dutenak ikusten ditugu mundu osoan edo demokrazia sakoneko lekuetan behintzat. Eta beraz, herritarren batzar bat ezaugarritzeko eskatzen zitzaidan, zer da herritarren batzar bat?
eta herritarren batzar bat adibidez zehatz bada. Praktika konkretu bat, metodologia jakin bati erantzuten diona, eta egun esan daiteke pixkat modan ere badagoela demokrazia deliberatiboaren markoan edatuen edo ezagunena den berrikuntza demokratikoko tresna bada. Eta erabiltzen da herritarren arteak akordioak lortzeko ohiko moduen bidez lortu ezin denean, eta baita ere gizartearentzat, komunitatearentzat lehentasunezkoak diren dilemak jorratzeko erabiltzen da. Alegia, honekin esan nahi dut, herritarren batzar bat ez da entzute prozesu bat. Ez da herritarrek zer pentsatzen duten jakiteko prozesu bat da. Berez, erabiltzen da, politikoki adostasunik ez dagoen gaia jorratzeko. Epe luzeko gaiak jorratzeko. Balioetan oinarritutako gaia jorratzeko, zeinetan justifikatzen den eta beharrezko ikusten den herritarren beste parte hartze bat, herritarren ikuspuntua jasotzeko mekanismo bat beharrezkoa ikusten den. Ez da erantzun teknikoak dituzten gaiak jorratzeko prozesu bat. Gehiago da, ingelesez erabiltzen da trade-off kontzeptu hori, zeinetan, bi aukera gatazkatsu ditugunean, edo bi aukera ezberdin ditugunean, eta ezin denean bietatik onena lortu baizik eta bata lortzeko bestearen zati bati uko egitea eskatzen zaionean. Halako gauzetarako erabiltzen dira herritarren batzarrak, eta labur esateko badituzte elementu bereizgarri batzuk. Metodologia jakin bat jarraituta garatzen direlako. Abiapuntua dilema politiko bat izan behar da. Dilema politiko hori edo gai hori batzarra jorratuko duena, deliberazio prozesu honek jorratuko duena, izan behar da lehentasunezkoa, izan behar da relevantea. Ez bakarrik batzarra deitzen duen erakundearentzat, baizik eta baita ere gizartearentzat, komunitatearentzat. Erakunde publiko batek deitzen du edo talde batek, hori berdin da, deitzen du herritarren batzarra, eta batzarren parte hartuko duten herritarren hautaketa zozketa bidez egiten da. Hori baita ere, elementu importante bada. Zozketa bi fasetan egiten da, baina azken helburua da nolabait gizartearen aniztasuna ordezkatuko duten pertsona talde bat aukeratzea deliberatzeko. Mandatu horren inguruan, edo gai horren inguruan deliberatzeko. Eta horrela, lortzen da normalean beste parte hartze prozesuetan dauden oztopoak, beti-betikoek ez parte hartzea, egun gizarteak asko zanitzagoa dira, duela 30 urte baino, eta beraz, ikuspegi hori ordezkatua, edo nolabait esaten da gizartearen mikrokosmos txiki bat izatea. Bai? Hor hartzen diren erabakiak ikuspuntu ezberdinetan hartuak izateko. Jarraian, deliberazio sakona egiten da. Eta deliberazioa jasotzeko, deliberazio informatua da, ezagutza ezberdina jasotzen dute batzarkideek, perspektiba ezberdinetan oinarrituta, alegia, gaiaren inguruan egon daitezken ikuspuntu eta perspektiba ezberdina jaso behar dituzte, gero gomendioak egin ahal izateko. Eta gomendioak egiten dituzte, batzarra deitu duen erakundeari, erakunde taldeari, eta abiapuntuan batzarra deitu duen gobernuak erakundeak konpromisoa hartzen du gomendio horiei erantzuteko. Beraz, askotan ekidinez baita ere, askotan ikusten diren frustrazioak ze gertatzen da nik esaten dudanarekin, nire ikuspuntua ez da aintzat hartu. Hemen badago konpromiso bat. Herritarren batzarrak beste alde batetik, edozein prozesu ez da herritarren batzar bat, eta edozerk ez du balio. Bai? Beraz, metodologia konkretua jarraitzen den bezala, OCDEek ezartzen ditu jardunbide honetarako edo praktika honetarako printzipio batzuk, herritarren batzarra hau, deliberazio prozesu hau, baldintza egokietan garatzen dela bermatzeko eta baita ere izan behar duen inpaktua izateko. Eta 11 printzipio dira, orain ez dudanak sakonduko, baina uste dut importantea dela horiek garatzea, guk egin ditugun esperientzietan guztiak jarraitu ditugu. Eta horretara, jaso dugu aitorpen bat nazioarteko erakundeen bitartez hori horrela egin delako. Ze bestela, baita ere moda bat bada, ez? Orain dena herritarren batzar izan behar da, berme batzuk bete behar direla esateko hau. Eta zergatik funtzionatzen dute herritarrekin modu honetan egindako deliberazio prozesuek. Elga OCDE erakundeak, 5 elementurekin argudiatzen du hori, eta labor azalduko ditut orain, batetik dago independentzia. Alde batetik, zozketa zibikoak bermatzen du batzarraren aniztasuna, eta dibertsitatea nolabait, eta baita ere bermatzen du, zozketak bermatzen du alderdi politikoak edo interes taldeekiko independentzia bat bertan parte hartuko duten partaideentzat. Beste elementu bat, mahai gainean jartzen da, dibertsitate kognitiboarena da, hainbat ikerketek erakusten dutelako, ideia onak garatzeko garrantzitsuagoa dela
taldearen gaitasunen erakutsi dute aniztasuna garrantzitsuagoa dela, talde batean aniztasuna egotea, taldearen gaitasunen batazbestekoa baino. Beraz hori bigarrengo elementua. Herritarren batzar honetan gertatzen dira edo ezaugarritzen dituzte bere inpaktua izateko 3 elementuk, informazioa, denbora eta fasilitazioaren garrantzia, Mirenek esan bezala. Prozesu hauek ondo erraztuak, ondo fasilitatuak izan behar dira, ahots guztiak aintzat hartuko direla bermatzeko, inklusioa, inklusibitatea bermatzeko eta beste hainbat faktore. Laugarrengo elementua zergatik funtzionatzen dute, hemen parte hartzen duten herritarrak ez daudelako alderdi bat edo interes pertsonar bat ordezkatzeko, baizik ongizate komun horretan, Jokinek zioen ongizate komun horretan jartzen da fokoa, eta hori izan behar du horrelako prozesu baten fokoak, eta amaitzeko konfiantza maila altua. Norberak, badirudi, konfiantza gehiago sentitzen dugula, gainera egunotan politikariekiko eta erakundeekiko konfiantza galdu dugun egun honetan, konfiantza sentitzen duela norbera zelako pertsonak ordezkatu ikusten dituenean horrelako prozesu batean. Beraz, hauek dira, bost arrazoi edo argudio posible herritarren batzarrek zergatik funtzionatzen duten adierazteko. Gu gurean, Arantzazulaben egin genuen autua, demokrazia deliberatiboan sakontzeko, eta hori gobernantzaren eraldaketarako gure erakundeetan instituzionalizatzeko eta modu iraunkorrean txertatzeko apostua egin genuen, eta horretarako laborategia abiatu genuenetik, 2 herritarren batzar jarri ditugu martxan, bat udal mailan Tolosan, bigarrena Gipuzkoa lurralde mailan, Gipuzkoako herritarren batzarra, eta baita egungo Eusko Jaurlaritzaren apostu politikoarekin, kultura demokratikoan sakontzeko eta komunitateen eraikuntzan sendotzeko, eta batez ere legebiltzarrean onartutako trantsizio energetikoko eta klima aldaketarako legeari lotuta, bada asmo bat, legeak ala ezartzen duelako, horrelako deliberazio prozesuak egotea, edo erabaki jakin batzuk gai horri lotuta, edo beste batzuei lotuta herritarren implikazio zuzenetik garatzekoa. Ikasketa ezberdinak izan ditugu, ez bakarrik tokiko mailan, baizik eta prozesu guzti hauek nazioarteko adituek, lagunduak, aholkatuak izan dira, eta guk aktiboki parte hartzen dugu baita ere, demokrazia deliberatiboan sakontzeko nazioarteko foro ezberdinetan, beraz ezagutza plan horietan garatua izan da, eta izan ditugun esperientzietatik ateratako ondorio batzuk, edo ikasketa batzuk partekatuko ditut orain labur. Alde batetik, bai egindako 2 prozesuetan garbi ikusi da batzarkideetan konfiantza areagotzen dela prozesuaren aurretik eta ondoren, eta hala neurtu delako, kanpo ebaluatzaile batek 2 ikerketa taldek ebaluatu zituzten egindako esperientziak, eta erakutsi zen herritarrek konfiantza handiagoa erakusten dutela politikarengan, demokraziarengan eta prozesu parte hartzaileengan. Baita ere, prozesu hauetan, beste gauza batzuen artean, konpentsazio ekonomiko bat dago. Diruz ordaintzen da beraien denbora, eta konpentsazio ekonomiko horrek baita ere ahalbidetu du normalean periferian dauden horrelako prozesuetan parte hartzen ez duten pertsonen parte hartzea, hori baita ere ikasketa bat izan zen, eta prozesu hauek baita ere ahalbidetu dute pertsonak, batzarkideak erakundeetara eta landutako gaira hurbiltzea. Hori izan da norabait pertsonegan eragina, baina baita ere egituretan eragina izan du, harreman eredu berriak ahalbidetu dira, erakunde eta herritarren artean, lankidetazko kultura bati ekarpena egin diote prozesu hauek, eragile askok parte hartzen dute horrelako prozesuetan, erakundearen partetik politikariak, teknikariak, deliberazioan adituak, gaian adituak direnak, erraztaiak, orduan honek ekosistema bat sortu du, ekosistema horrek ikaskuntza kolektibo bat baita ere ahalbidetu du pertsona ezberdinengan, eta kudeak eta publiko modu berriak eragin ditu. Hemen jorratzen diren esperientzia hauetan edo batzarrabetan jorratzen diren gaiak konplexuak dira. Eta ez dira sektorialak, ez dira tradizionalki egin den bezala erakundeko departamentu bate jorratu ditzazkenak. Beraz, honek eragin du baita egiteko moduetan eraldaketa bat, batez ere gomendioak implementatzerako orduan, edo erantzuna ematerako orduan, sail ezberdinen arteko kudeak eta publiko bat eragin du edo provokatu du ezinbestean. Eta horiez gain, ebaluazioak eman duen ideia nagusi horiez gain baita ere, hainbat ikasketatera ditugu prozesu hauetatik, ondorengo prozesuetan hobetzeko edo aplikatzeko, ezta? Eta hauek agian hemen debagoianen egingo den deliberazio prozesurako lagungarriak izan daitezke. Eta titular batzuk ematearren, ez? Azken batean importantea da, eta ez da beti lortzen.
herritarren batzarra, deliberazio prozesu hori egotea gizartearekin ondo lotuta, alegia gizartea, komunitatea jakitea zer gertatzen ari den, ez bakarrik deliberazio hori geratzea 32 pertsonako batzar horretan, baizik eta nola egin, eta hemen komunikazioak erabateko importantzia dauka, nola egin hau gizarteak zabalagoak, ez? Baita ere jakitea, hau gertatzen ari dela, hau relevantea dela, lehentasunezko gaia dela, eta erakundeak modu honetan egitea pentsatu dutela, ezta? Horaz, hori lotura hori sendotzea da hobetzeko gai bat. Dilemaren aukeraketa, esan bezala, lehentasunezko gaia izan behar da, herritarrak hala pertzibitu behar du, gizarteak hala pertzibitu behar du, hau ez da interes partidistagatik egiten den prozesu bat, baizik eta benetan horrelako artikulazio eskatzen duen prozesu bat izan behar da. Eta horrek esan nahi du gaia relevantea dela ez bakarrik erakundearentzat, baizik baita ere komunitatearentzat. Prozesu hauetan hirugarren jende asko dago inplikatuta, baino garrantzitsua da, eta ez da hasieratik beti lortzen, adibidez, funtzionarioak eta gero gomendioek inplikatuko dituzten teknikariak prozesuan inplikatuta egotea. Haiek izango dira gero egunerokan erantzunak eman beharko dituztenak, beraz, hasieratik, ez? Etxe barruko jendea hemen prozesuan inplikatuta egotea importantea da. Prozesu oso konplexua denean, gobernantza egitura egokia ezartzea ere bai, eragile ezberdinen rolekin, bakoitzen ardurak ondo egitea eta hori modu koordinatuan garatzea. Eta bosgarren, baita ere badaukate horrelako prozesuek hobetzeko esparru bat, eta ikusten ditugun esperientzia guztietan gertatzen da, bizigaran aroan informazio pila bat jasotzen dugu, eta seguraski deliberazio prozesua jorratu beharreko gaia ere konplexua denean, horren inguruko informazio pila bat sortuko dute adituek, sortuko dute gaian jakintza dutenek, baina batzutan erronka da gai hori edo informazio hori nola egiten dugun modu erakargarrian, modu ulergarrian, iristerrazean, jaso dezaten, bai batzarren parte hartuko dutenek, baina baita ere gizartea berak ere, ez? Eta horragian, seguraski inbertitu behar da, ez? Kanal berrietan, narratiba berrietan, ez? Mundu guztia ez dago ohituta horrelako aurkezpen bat jarraitzera. Hortan, hor badago baita ere zer egina, eta gero, deliberazio prozesuaren jarraipena sistematizatzea. Deliberazio prozesuak edo batzarrak epe muga badu. 3-4 hilabetetan garatzen da normalean, deliberazio saioak. Baina gero, batzarra deitu duen erakundeak edo erakunde taldeak, gomendio horiei jarraipen egin behar diek, hartu duen konpromisoaren arabera. Eta prozesua 2-3 urtez luzatu daiteke. Beraz, berriro konfiantza hori ez urratzeko, ez? Eta hartutako konpromisoak irmoki mantentzeko, jarraipen hori sistematizatzea importantea da eta hala komunikatzea. Orduan hauek izan dira, guk hurrengo esperientzietarako atera ditugun ikasketa batzuk eta beste batzuk ere badaude, eta pozik jarriko ditugu zuen eskura. Beraz, eta izten joate aldera, ondorio nagusi batzuk partekatuko ditut jarraian, prozesu hauetatik, izan dugun ikasketetatik, gure aukera batzuk irekitzen dituztela ikusi da. Ondo diseinatuak badira, prozesu hauek sustatzen dute politika publiko eraginkorragoak eta eragin handiagokoak, eta legitimidade handiagoarekin ere bai, ez daudelako bakarrik iritzietan oinarrituta, baizik eta gomendio informatuetan oinarrituta daude. Eta gogora ezagun ez gara erantzun teknikoak bilatzen ari. Beste dimentsio bateko gaiak jorratzen ari gara hemen. Kultura demokratikoan sakontzen laguntzen dute, kultura publikoa indartzen dute, eta baita ere badago kultura politikoarekin zerikusia, geroz eta individualistagoa bihurtzen ari zaigun gizarte batean, eta komunitate zentzu hori ahultzen ari zaigun momentuan, erabakiak hartzea guztion onerako izan behar da. Hemen ez dago inor interes individualak ordezkatzeko. Beraz, uste dugu aukera horiek irikitzen dituztela, eta, baina, prozesu konplexuak diren heinean baita ere erronka batzu jartzen dituzten baiaren gainean, ezta? Eta ondo dago horien jakitun izatea. Prozesu oso konplexuak dira. Harimutur askokoak dira, eta eskatzen da, ez bakarrik gobernantza egoki bat, eskatzen da koordinazio eraginkor bat, benetan nahi duten inpaktua lortzea nahi baldin badugu. Bestalde, adostasunak bilatzea ere eskatzen du. Eta segurazki hau gehiago da prozesuaren aurretik edo bitartean egin beharreko sukaldeko lan politiko hori, ezta? Benetan,
ikusi behar da, edo ideala, desiragarria litzateke, herritarrek perzibitzea hau benetan ariketa zintzo bat dela. Interes partidistetatik haratago doana. Eta alderdi ezberdinek ikusten dutela honen beharra, modu honetan egitearen beharra eta herritarren gana erabaki hauek edo gomendio hauek bilatzeko joatearen beharra. Nolabait, zintzotasun hori ikusten balin bada, prozesu honek legitimitate handiago izan ez ezik, askoz prozesu sendoagoa izango da eta gizartearen onarpen hori izango du hasieratik. Bestalde, baliabide prozesu konplexua diren heinean, eta denboran luzeak baliabideak ere eskatzen dituzte, baliabide pertsonalak, ekonomikoak. Seguraski, parte hartze prozesu tradizional batek eskatzen ez dituenak. Hori ere baloratu egin behar da. Laugarren lekuan, baita ere, erronka moduan, edo baita ere, kontziente izan beharreko elementu baten inguruan, konpromiso maila handia eskatzen dute. Batez ere, batzarra deitzen duen erakundeari edo erakunde taldeari. Eta eskuduntzak izan behar dira. Jasoko dituzten gomendioak, jorratzeko eta implementatzeko, joko arauak garbiak izan behar dira, eta erakundearen eskumenak zertan eta noraino dauden garbi esan behar da. Bestela, zerbait galdetzen balin bada zeina gero erantzunak ez daukan, erakundeak ez daukan erantzuteko ahalmenik, ez da hemen bilatzen dena. Eta amaitzeko, baita ere erronka bat izan daiteke ez, nola egiten dugun horrelako prozesuetan sinisten balin bada, berrikuntza demokratikoko tresnak nahi balin baditugu txertatu gure erakundeetan gobernantzaren eraldaketarako eta demokrazian sakontzeko, nola egiten dugun hauek aldi batekoak ez izatea. Eta nola ezartzen dugun modu iraunkorrean prozesu hauek txertatzea gure erakundeen gobernantza estrategietan orduan lortuko dugulako benetako inpaktua. Honek ez du denerako balio. Ez du esan nahi ez da ere urtero horrelako bat egon behar denik. Baina bai, ziurrenik geroz eta konplexuagoa den kontestu batean, erantzun teknikoak ez dituzten prozesuak gehiago beharko ditugun une batean, ea nola egiten dugun horrelako prozesuak edo antzekoak edo beste batzuk baita ere, gure ohiko moduetan txertatzea eta gure gobernantza estrategietan txertatzea, herritarrei edo gizarte eragileei emateko garrantzitsuak diren agenda publikoko gaietan rol edo eginkizun esanguratsuago bat. Eskalatzeari begira, gu Arantzazulaben lanketa egiten ari gara edo proposatzen ari gara nola egin horrelako prozesuak modu irankorrean gure erakundeetan txertatzea edo instituzionalizatzea, eta instituzionalizazio modu ezberdinak egon daitezke, eta horretarako nazioarteko marko bat inspirazio iturri bezala hartuta, iruditzen zaigu inpaktua izateko beharrezkoa dela politika publikoetan eta legeetan inpaktua izatea, horretarako ekintza batzuk egin beharko dira, beharrezkoa da horrelako prozesuak erreproduzitzea, beharrezkoa den gaietarako, eta erreplikatzea, edo jende gehiago, geroz eta jende gehiago implikatzea horrelako prozesuetan, eta amaitzeko baita ere ezinbestekoa da kultura demokratikoan, kultura politikoan eragitea, gure sinesmen sistemetan eta erro kulturaletan eragitea, eta horrek baita ere beste izaera bateko ekintzak eskatzen ditu. Kontatu dudan guzti hau, jasota dago OCDEek publikatu duen txosten batean, gurekin batera, Arantzazulabekin batera lankidetzan publikatu genuena, iazko azaroan aurkeztu zena. Txosten honek jasotzen ditu Tolosako eta Gipuzkoako herritarren batzarretatik izan ditugun ikasketak, eta baita ere gure Euskal Herrian, gure erakundeetan herritarrekin deliberazio prozesuak edatzeko estrategiak eta aholkuak. OCDEek, eta askotan nazioarteko aitorpenak ondo etortzen dira, badirudi horrek ematen diztulako zilegitasuna, gurean garatutako lehen bi esperientzia hauek praktika on bezala izendatu ditu, eta hala jasota dago dokumentu horretan. Praktika ona ez bere horretan lehen aipatu ditudan printzipioak jarraitu dituztelako, baizik eta baita ere balioan jarri du Euskal Herrian daukagun kontestua, horrelako prozesuak arrakastaz garatzeko. Eta kontestuaz edo baldintzaz diogunean, aipatzen zituzten gure herriko erakundeen estrategia politikoak eta lidergoa horrelako edo antzeko prozesua garatzeko. Baita ere Euskal Herrian daukagun tradizioa, eta kultura, ez da ohiko
ohikoa beste herri guztietan. Baita balioan jartzen zuten hemen horrelako prozesua garatzeko dagoen ekosistema eta ezagutza edo eragile ezberdinak, ezta? Bai akademiakoak, erakundeetan, laborategiak, deliberazioan adituak, ez? Orduan, bazen nola daiteko zoru bat, ez? Edo baldintza batzuk baziren horrelako prozesuek eskatzen duten konplexutasunari heltzeko. Eta bueno, horiek dira, ez? Identifikatzen zituzten, baldintza egoki batzuk horrelako prozesuak modu iraunkorragoan txertatzeko, eta baita ere balioan jarri zuten hasieratik jarri zen prozesu hauek garatzean, hasieratik jarri zen epe luzeko begirada hori. Garrantzitsua da esan dudan bezala, benetan gobernantzan eraldaketan nahi baldin badugu, hauek ez izatea behin egiten dugu eta itzul gaitezen orain betiko lanetara, baizik nola txertatzen ditugu deliberazio iraunkorreko estrategia hauek gure erakunde estrategietan. Beraz, eta amaitzeko garbi esan baita ere, segurazki herritarren batzar hauek ez direla gure arazo guztientzat mirariazko konponbidea. Baina bade evidentzia bat erakusten dutena, ondo diseinatzen baldin badira, alde batetik, arazo publiko hauek edo arazo konplexu batzuk konpontzeko egokiak izan daitezkela, herritarrek erakundeekiko duten konfiantza areagotzen laguntzen dutela, eta aukera bat eskaintzen dutela, herritarrak eta gizarte eragileak askoz modu esanguratsuagoan inplikatzeko, guztioi eragiten diguten eta agenda publikoan garrantzitsuak diren gai batzuen bueltan. Eta agian erronka da, esaten dudan bezala, nola egiten dugun deliberazio sistemikoago bateranzko bidea, berrikuntza demokratikoko praktika hauek edo beste batzuk, benetan lagun diezaguten gure herriko demokrazian sakontzen, eta urte askotan egin dugun bezala, erreferente izaten edo zer kontatua izan erakusten. Beraz, eskerrik asko, plazer bat. Eskerrik asko Naiara, eta orain bai. Bigarren txanpari ekingo diogu, gaurko jardunaldi honen bigarren txanpari. Naiara Goiak herritarren batzarren inguruan egin digu berbal etenaren aurretik, eta horien herritarren batzarren bueltako bi esperientzia jakingo edo entzungo ditugu segidan, biak ere Euskal Herritik kanpokoak herrialde katalanetako esperientziak. Hizlariak gaurko honetan ez ditugu hemen gurekin, eta bideo bidez entzungo ditugu, konexio arazoak ekiditeko eta esango dituztenak ondo jarraitu ahal izateko. Esandako moduan, bi esperientzia entzungo ditugunak, Kataluniako Generalitateko Pablo Garziak, Asamblea Ciudadana pel Clima de Cataluña. Kataluniako klimarako herritarren batzarraz egingo digu berba, bere hitzak entzungo ditugu, geroko gonbidatuanak ere bai, eta ondoren etorriko da galderetako txanda horretarako bai, zuzenan egongo dira eta gurekin. Hasteko eta behin baina, Pablo García entzungo du. Bueno, primero de todo, muchas gracias por invitarme para explicar la experiencia de la Asamblea Ciudadana de la Generalitat de Cataluña. Mi nombre es Pablo García y trabajo en la Unidad de Participación Ciudadana de la Generalitat. La Asamblea Ciudadana por el Clima de Cataluña yo la considero un proyecto de democracia deliberativa, un proyecto de democracia deliberativa innovador que hasta el momento no habíamos hecho nunca. Habíamos hecho muchos proyectos de participación ciudadana, pero ninguno de estas características. Y tiene lugar en un contexto o nace a raíz de las demandas de la sociedad civil catalana, más en concreto del movimiento o la organización Extinction Rebellion, que venía exigiendo la celebración de una asamblea ciudadana para el clima de Cataluña. Y delante de esta demanda, la consellera en su momento del Departamento de Acción Climática adquirió el compromiso de tirar adelante una asamblea ciudadana, y es ahí donde nos organizamos dentro de la Generalitat con los diferentes equipos implicados. En nuestra asamblea hemos querido dar respuesta a dos dilemas, y este de hecho fue un enfoque que no se estaba aplicando en muchas otras asambleas que veníamos analizando desde hacía tiempo, un enfoque hacia dilemas políticos que fueran más concretos y que no fuera a hablar en general sobre el cambio climático. Esto nos llevó a buscar cuestiones donde hubiera que valorar los diferentes impactos que implicaba actuar sobre el cambio climático. Veíamos que
la opinión pública catalana estaba a favor de enfrentar el cambio climático, pero cuando ponías al lado algunos de estos impactos, las opiniones podían variar. Y finalmente, después de un proceso y un trabajo metodológico con diferentes unidades de plantear posibles opciones, seleccionamos junto con nuestro grupo motor, donde había expertos externos y miembros de la sociedad civil. Esto fue un proceso, digamos, colaborativo de selección de estos dos dilemas. Finalmente se decidió que fuera uno sobre cómo debíamos desplegar las infraestructuras de energía renovable en nuestro territorio, teniendo en cuenta que esto podía tener unos impactos en el paisaje o en los municipios, etc. Y el otro dilema estaba orientado a definir cuál debía ser nuestro modelo agroalimentario, teniendo en cuenta justamente que en Cataluña el sector de la agroalimentación tiene un peso económico muy importante y por lo tanto decisiones en este sentido podrían también tener diferentes impactos. Los impulsores desde Generalitat ha implicado a dos departamentos de la Generalitat. Por una parte, el departamento en ese momento se llamaba de Acción Climática, Alimentación y Agenda Rural, dentro del cual estaba la Oficina Catalana por el Cambio Climático, y por otro lado el Departamento de la Presidencia, dentro del cual está la Dirección General de Gobierno Abierto, desde donde nosotros trabajamos en participación ciudadana. De forma que las dos unidades responsables de impulsar este proyecto éramos Oficina Catalana del Cambio Climático y Dirección General de Gobierno Abierto, bueno, distribuyéndonos, digamos, pues las diferentes responsabilidades y tareas. Bueno, el proceso de la Asamblea Ciudadana pensamos que ha aportado diferentes cosas a diferentes niveles o diferentes impactos a diferentes niveles. Por ejemplo, si miramos a nivel de los participantes, hemos obtenido unas evaluaciones muy positivas y observamos cosas como que la mayoría ahora se plantean vincularse a iniciativas sobre el cambio climático. A muchos de ellos les había cambiado su perspectiva y lo expresan de no me pensaba que este tipo de problemas era de esta manera, ¿no? La mayoría afirman que volverían a repetir en una asamblea. Hay muchos elementos positivos en este sentido que buscábamos. Sí que es verdad que hay un elemento clave, que no tienen tanta confianza en que las recomendaciones tengan un impacto real en políticas. Y esto es una cuestión, creo, muy relevante tener en cuenta. Pero luego hay impactos a otros niveles. Por ejemplo, a nivel de la propia administración. Nosotros ya confiábamos que este tipo de procesos aporta una serie de ventajas o mejoras sobre otros proyectos de participación y nos ha permitido incorporar nuevos servicios para nuestro conjunto de políticas y proyectos de participación ciudadana. Es decir, ahora tenemos mejores procesos para seleccionar a personas por sorteo, que lo aprendimos durante este proceso. Y eso además nos ha permitido establecer nuevas formas de colaboración, por ejemplo, con el Instituto Catalán de Estadística. Y esto no solo lo vamos a poder aplicar para procesos como una Asamblea Ciudadana, sino también para otros proyectos de participación. Nos ha permitido también, por ejemplo, dado que estábamos en el proceso de elaboración también de una nueva ley de participación ciudadana, incorporar una serie de elementos que nos permitieran hacer más fácil estos proyectos, estos procesos, porque todos sabemos que son costosos y difíciles y por tanto también es un reto hacerlos más fáciles. Nos ha permitido, por ejemplo, incorporar o pensar de qué manera podemos compensar económicamente a participantes, ya sea para asamblea, ya sea para otros tipos de proyectos, o cómo incorporar de forma más recurrente servicios de cuidados a los participantes. Es decir, incorporamos nuevos servicios a nuestra cartera de servicios y casi pues también nuevas infraestructuras de participación para lo que ya veníamos haciendo y para lo que haremos más adelante. Y creo que otro elemento que quizás no es tan relevante, pero nosotros estamos en un proyecto europeo que justamente trata sobre asambleas climáticas, intenta desarrollar metodologías, intenta hacer recomendaciones para policymakers y de alguna manera pues este proceso también permite aportar y generar red con otros actores y otros países donde también están impulsando este tipo de procesos. Pienso que muchos proyectos como este son atractivos para aquellos que se los están planteando y, por ejemplo, nosotros hemos recibido
propuestas de colaboración o de conversación con otras administraciones europeas para explicar cómo lo estamos haciendo, y al final eso también nos ha permitido pues, ampliar un poco nuestra red. Bueno, creo que te he explicado la mayoría de impactos, pero si pensamos en impactos, por supuesto, tenemos que pensar en impactos en políticas públicas, porque al final esto es lo más relevante. Y esto es también un punto donde tenemos ahora un punto de preocupación, y creo que es un aprendizaje para muchas asambleas donde también les ha pasado, cómo esto impacta y se hace un seguimiento de cómo está funcionando las políticas públicas. Nosotros, después de la asamblea hubo un cambio de gobierno y ahora mismo todavía no hemos realizado esa devolución, ese retorno de cómo esto impacta en políticas. Ha avanzado bastante, ha habido una evaluación técnica, esta evaluación se ha trasladado a los equipos de gobierno y ahora mismo a una comisión interdepartamental, y ahora mismo se está pendiente de la decisión final, ¿no? Pero de alguna manera este es como el examen final y donde creo que nos jugamos mucho, ¿no? De hecho, los participantes, como comentaba, en la evaluación ya manifestaban que no confiaban del todo. Así que aquí nos la jugamos. Sobre recomendaciones para el proceso de Bagoyena podríamos hablar muchísimo, seguro que muchas ya las tenéis en cuenta, y daría para una conversación muy larga. Yo voy a ser conciso y ya que estamos hablando de impactos políticos, pues me voy a referir solo a una, que es intentar asegurar ese compromiso político, y creo que aquí hay un elemento muy importante que es, evidentemente cuando se habla de cambio climático, pero cuando vas a un dilema concreto como agroalimentación o energía, también pasa que está implicando no solo a las dos unidades que estábamos a cargo y a los dos departamentos que estaban dentro del acuerdo de gobierno afectado, sino que afecta igual las recomendaciones ciudadanas a otros departamentos. Entonces, hacer una buena previsión de cuáles son esas unidades que pueden estar afectadas en sus políticas me parece muy importante para implicarlos en el proceso y que haya un acuerdo, porque dentro del propio gobierno pueden haber departamentos con diferentes visiones y tienen también que estar comprometidos y dispuestos a aplicar esas recomendaciones. Entonces, esa coordinación, esa alineación inicial me parece fundamental. Balear Uhartetara egingo dugu, izan ere Balear Uhartetako Unibertsitateko Pau de Vilchetek Asamblea pel Klima Mallorcako klimarako batzarraz hitz egingo digu segidan ondorengo bideoan. Hola, yo soy Pau de Vilchez Moragues, soy profesor de Derecho Internacional Público en la Universidad de las Illes Balears, en Mallorca. Y bueno, tengo una relación muy estrecha con el cambio climático y las actuaciones necesarias para hacerles frente, tanto desde mi investigación como desde la acción. En ese sentido, creamos hace ya 8 años el Laboratorio Interdisciplinario de Cambio Climático en la universidad, que reúne a expertos en física, química, geografía, economía, derecho, y desde el cual intentamos trasladar todo lo que es conocimiento teórico a la acción política y a la acción pública para dar respuesta a este enorme desafío. La Asamblea Ciutadana pel Clima de Mallorca es un intento de crear un espacio de reflexión, de deliberación y de aprendizaje colectivo, ciudadano, sobre uno de los mayores desafíos que tenemos como especie en la Tierra, que es el cambio climático. Lo que se pretendía era crear un espacio seguro para donde gente seleccionada al azar y que fuera representativa de la realidad demográfica de las Islas Baleares, más en concreto de Mallorca, pudiera, por un lado, encontrar personalmente a científicos y científicas que trabajan sobre estas cuestiones, resolver dudas y después, sobre todo, elaborar de una manera autónoma propuestas para hacerles frente. Y para nosotros era muy importante que no fueran propuestas, digamos, de ámbito excesivamente general, sino que intentamos que se aterrizara lo más posible a la realidad de Mallorca. De hecho, lo formulamos a través de una pregunta básica, a través de la cual se articulaba la reflexión, que era ¿qué tenemos que hacer en Mallorca de aquí a 2030 para asegurar una respuesta justa y eficaz a la crisis climática? Y en esa pregunta, que puede parecer un poco larga o alambicada, para nosotros era importante que aparecieran algunas cuestiones importantes. La primera es qué podemos hacer en Mallorca. Es decir, no nos vamos a ver qué hace China, qué hace Estados Unidos o qué hace Alemania, vamos a ver qué podemos hacer
nosotros, ni tan solo en ámbito estatal español. ¿Qué capacidad tenemos desde aquí, desde lo local, para incidir en estas cuestiones? En segundo lugar estaba la cuestión del tiempo, de aquí a 2030, y eso tiene una justificación muy clara, y es que todos los informes científicos señalan que o reducimos nuestras emisiones a la mitad de aquí a 2030, o el objetivo de limitar el aumento de temperatura global a 1,5 grados se nos escapa de las manos. Y la diferencia entre quedarse a 1,5 o irse a más allá se contabiliza en centenares de millones de personas más afectadas, ¿no? Entonces creíamos que era importante situar medidas que tengan impacto ya y que serán realmente eficaces para cortar las emisiones a corto plazo. Y después había dos cuestiones importantes, que era la cuestión de la respuesta justa y la respuesta eficaz. Eficaz porque medidas puede haber 80.000, pero que realmente sirvan no hay tantas. Entonces nos gustaba o que pensábamos que había que centrarse en aquello que realmente sirve. Y la justicia o la equidad porque es imprescindible. Porque yo creo que además el cambio climático nos permite replantear muchas cosas. Nuestras sociedades son profundamente desiguales y tienen un impacto negativo tanto en buena parte de la sociedad como en la naturaleza. Y en ese sentido, también todos los estudios muestran que una respuesta adecuada al cambio climático tiene también efectos muy positivos en relación con la desigualdad social y viceversa. Políticas sensatas de reducción de las desigualdades permiten también reducir las emisiones de gases de efecto invernadero, ¿no? Entonces, ese era el marco. Y en ese marco, pues desarrollamos durante 4 meses toda una serie de sesiones en las que, pues bueno, la gente iba aprendiendo, iba discutiendo y poco a poco se fueron definiendo esas prioridades, esas propuestas de acción. Bueno, quizá el dilema más importante al que teníamos que dar respuesta como sociedad, y ahí lo ligo con lo que decíamos antes, de que pues hay que aterrizarlo en la realidad local, es que nosotros, nuestra fuente principal de emisiones es el transporte. Y el transporte por carretera, pero también aéreo y marítimo. Y eso deriva, por supuesto, del hecho de que somos islas, pero en gran medida deriva de nuestra economía básicamente fundada en el turismo. Se ha ido perdiendo sector primario, se ha perdido industria y ahora parece que todo pasa inevitablemente por el turismo. Y eso tiene muchos problemas. Tiene problemas de resiliencia local, de poder hacer frente a las necesidades que tenemos, pero también tiene problemas respecto al cambio climático porque todas las actividades que desarrollamos son excesivamente intensivas en gases de efecto invernadero, porque a día de hoy no hay alternativa para mover millones de pasajeros con combustibles que no sean emisores de gases de efecto invernadero. Entonces, ligando también con lo que decíamos de la transición social justa, yo creo que lo que perseguíamos es que la gente fuera capaz de cuestionar cosas que parecen como tótems, ¿no? Pues no, aquí vivimos del turismo porque se ha hecho siempre. Pues no se ha hecho siempre, hace 40 años no vivíamos de turismo y dentro de 20 años seguramente tampoco, porque las circunstancias climatológicas harán que no sea viable el mismo modelo que hoy. Entonces es simplemente poner a la gente delante de la realidad y ver qué soluciones se pueden ir adoptando, ¿no? Y en ese sentido creo que es interesante que cuestiones que al principio parecían imposibles y que generaban mucho disenso, como la reducción del número de pasajeros, de visitantes y demás, pues al final salieron como propuestas ampliamente votadas por más del 90% de los participantes. Claro, esta cuestión de la Asamblea Ciudadana ya había habido otras experiencias en Francia, en Irlanda, y en general siempre se había impulsado por parte de los gobiernos, de las instituciones públicas. Nosotros, desde el Laboratorio Interdisciplinario de Cambio Climático, el LINC, ya lo he comentado, es importantísimo que se hagan cosas, que se dé una respuesta adecuada. Y veíamos que, desgraciadamente, desde las instituciones no se afrontaba como se debía esta cuestión. Entre otras razones, por miedo a la reacción de la gente, ¿no? Había pasado los chalecos amarillos en Francia y se tenía como mucho miedo a la reacción de la gente. Yo creo que todos somos razonables, todos si nos dan la información somos capaces de entender los riesgos, de entender la situación y de intentar ver las respuestas. Y viendo lo que se hacía en otras partes, pensamos que podía ser un ejercicio interesantísimo para perder el miedo, para dar la voz a la gente y además de una manera corresponsable, no como en un bar o en una encuesta. ¿Y usted qué opina de Pedro Sánchez, no sé qué, o Feijóo tal? No, vamos a sentarnos, vamos a aprender y vamos a hablar desde la corresponsabilidad, desde el sosiego, con una facilitación que hacía
que toda la gente se sintiera escuchada, todas las opiniones valoradas. Y eso vimos que no estaba en la agenda. Y entonces, pues si Mahoma no va a la montaña irá a Mahoma, y decidimos desde el Laboratorio de Cambio Climático intentar impulsar esto. Nos pusimos en contacto con la European Climate Foundation, que es una fundación que trabaja en estas cuestiones a nivel europeo y que es muy potente, y nos financió un pequeño estudio para que intentáramos aterrizar la propuesta de las asambleas a la realidad insular de las Islas Baleares. Y fue muy interesante, nos reunimos con toda la gente, todos los actores, empresas, ciudadanos, sindicatos, ONGs, administraciones públicas y además de las 4 islas, de Mallorca, Menorca, Ibiza y Formentera, con gente trabajando. Entonces, el resultado final yo creo que fue muy bueno porque fue fruto precisamente de ese diálogo previo. Y cuando el producto ya estaba hecho, la propuesta estaba realizada, claro, ya se lo habían apropiado todos los actores. Y yo creo que eso también es muy interesante. No es top-down, sino que realmente bottom-up vamos a ir construyendo esa propuesta. Y entonces, cuando terminamos la propuesta, pues ahí empezó la negociación política y la dificultad administrativa de poner en marcha un proceso que no es impulsado por la administración, pero que tiene que llevar a cabo la administración porque desde un laboratorio de cambio climático no tienes los medios. La administración entró, pero fue un proceso muy arduo. De hecho, te das cuenta, todo es un aprendizaje, ¿no? En esta vida, cada vez que intentas hacer algo nuevo, pues aprendes. A veces con hostias y a veces no, pero las hostias también sirven. Nosotros teníamos el apoyo, como te decía, de sindicatos, de empresas, de ciudadanía y de las instituciones, de la mayoría política en ese momento, y de hecho nos reunimos con todos los partidos con representación. Y entonces nos dimos cuenta de que había otros actores que no habíamos tenido en cuenta, que eran, por ejemplo, todos los funcionarios de la administración pública que tenían que facilitar que esto llegara. Y ahí fue un choque conceptual, la típica frase de esto no se ha hecho nunca, ¿esto qué es? Esto no lo hace la administración. Y la verdad es que presentamos nuestra propuesta a finales de septiembre y no tuvimos seguro la financiación hasta septiembre del año siguiente. Claro, con nosotros habíamos preparado una calendarización muy potente, dejando tiempo suficiente antes de las elecciones de 2023 para evitar que hubiera contaminación. Bueno, y desgraciadamente no pudo ser. De hecho, fue un problema porque, claro, no podías contratar a gente para preparar cosas porque no tenías la certeza de tener el dinero, hubo gente del equipo que se cayó y yo la verdad es que hubo un momento en que pensé que no se llevaría a cabo. Pero bueno, persistimos y al final valió la pena porque ha sido una de las experiencias más extraordinarias que he vivido y en la que he participado nunca. Pero hay que asumir que cuando se hacen cosas originales cuesta y vale la pena, pero requiere un esfuerzo importante y eso es importante preverlo. O sea, ir más a veces parece que la dificultad máxima es obtener el apoyo político, pero no, también todo el apoyo administrativo y demás, jurídico, es fundamental. Claro, nosotros empezamos todo esto en 2021 y se acabó acabó en febrero de 2023, justo cuando se acababa de disolver el Parlamento de las Islas Baleares y empezaba ya todo. Y entonces eso fue complicado, Claro, el proceso fue duro, el proceso fue largo, pero el proceso fue interesantísimo. Y no solo para nosotras, para las que lo organizamos, sino sobre todo, y es lo más importante, para las participantes. Yo me llevo sobre todo una frase, que al final, cuando terminó todo, la gente nos decía, es que ya no somos las mismas. Nosotras empezamos siendo unas personas y ahora somos otras. Y yo creo que eso es lo que, digamos, el resultado más significativo, que es la capacidad para incidir realmente en la percepción que tiene la gente de la realidad y en cómo se sitúa respecto de esa realidad. Después, ahora hablaremos de las propuestas, de si se aprobaron, de si no, del impacto que tuvieron. Pero yo creo que hay que ser consciente también de lo que cuestan las cosas. Y en ese sentido, yo creo que para las 60 personas que participaron, y estoy seguro para sus familias, para sus amigos, para la gente con la que trabajan, tuvo un impacto muy, muy potente. Además, tuvo un impacto potente no solo respecto de lo que son las propuestas climáticas o el conocimiento sobre el cambio climático, sino que tuvo un impacto potente sobre la posibilidad de establecer mecanismos de deliberación ciudadana, procesos democráticos,
que son distintos de aquellos a los que estamos acostumbrados, que son distintos a votar cada 4 años o a votar unos presupuestos participativos de yo quiero un no sé qué para mi barrio, sino que son procesos de corresponsabilidad. Y yo creo que eso también es algo importante. Es decir, las asambleas ciudadanas son importantes no solo por lo que plantean como respuesta a los desafíos, sino como ejemplo real de que la democracia es ampliamente mejorable y que hay maneras muy buenas para mejorarlas. Y para generar consensos a nivel social. Y aquí es otra cosa que quiero destacar. Y es que la mayor parte, más de la mitad de las propuestas que salieron de la Asamblea salieron con más de un 90% de apoyo. Y eso era impensable al principio. De hecho, cuando hablamos con el gobierno, le pedimos cuál era su compromiso respecto de los resultados. Y claro, el gobierno no sabía, dudaba, claro, cierto miedo de qué nos van a proponer estos frikis y tal. Y al final conseguimos decirles, pues mira, yo qué sé, toda aquella propuesta que tenga más del 90% la asumís como propia, y pensaron, pues 90%, pues por supuesto. Y nosotros también pensábamos que habría algunas. Pero en los procesos, si se hacen bien, si se deja tiempo y la gente se conoce y hay confianza y hay conocimiento y hay responsabilidad, pues eso, al final la gran mayoría contaban con más del 90% de apoyo y eso yo creo que también es importante. Y después están las propuestas en sí. Las propuestas en sí, hay muchas que eran muy interesantes. De hecho, desde el ámbito científico se dio apoyo a la gran mayoría de propuestas que habían salido. Y después, ¿se aplicaron? ¿No se aplicaron? Pues el problema fue que cuando terminamos, poco después hubo las elecciones, hubo un proceso muy interesante con el gobierno en el que le trasladamos las propuestas, tuvimos un retorno con reuniones con el gobierno, los consellers, directores generales, es decir, fue un proceso de aprendizaje muy interesante después de la Asamblea, pero hubo las elecciones y cambiaron la mayoría, ganó PP con el apoyo de Vox y esto quedó totalmente en el cajón. De hecho, no han conseguido reunirse los asambleístas con el gobierno desde entonces. Y bueno, pues evidentemente eso tiene un coste. Y yo creo que a la hora de afrontar este tipo de procesos democráticos o asambleístas hay que ser consciente de ello, porque puede haber decepciones y de ahí la importancia de intentar sacarlo del proceso electoral. De ahí la importancia de hacerlo lo más transversal posible. Nosotros asociamos a todos los partidos, pero bueno, parece que no fue suficiente. Pero más allá de ese chasco, que yo creo que es importante y que en cierto modo a todos nos pesa un poco, tanto por la urgencia de actuar frente al cambio climático como por sensación de responsabilidad hacia la gente que participó, creo que de todas maneras el resultado es muy positivo a muchos niveles. ¿Qué recomendaciones podríamos hacer de cara al proceso? Como te decía, esto es un proceso de aprendizaje, como cualquier cosa nueva que se hace. Y a nivel europeo existe el NOCA, el Knowledge Network on Climate Assemblies, una red de conocimientos sobre asambleas climáticas y ciudadanas que yo creo que es muy interesante y se están extrayendo muchos aprendizajes. Nosotros, por ejemplo, un aprendizaje muy interesante es todo el trabajo previo para aterrizar a la realidad local. Yo creo que eso sirvió muchísimo para ganar legitimidad y para que tuviera, digamos, un desarrollo positivo. Otra cuestión súper importante que nos salió muy bien y que fue inesperada y que puede resultar sorprendente es la comida. Claro, nosotros reuníamos a la gente todo el sábado, empezamos a las 9 de la mañana y terminábamos a las 6 de la tarde. Y nosotros la comida, pues para ser coherentes, la contratamos con agricultores ecológicos locales que nos hacían la comida allí, con verdura de temporada y demás. Y estuvo riquísimo. Y entonces la gente estaba feliz de venir. No solo porque era interesante, sino porque además comía súper bien. Y eso generaba espacios también informales que también son muy positivos. Y yo creo que esos espacios informales hay que valorarlos y una forma de valorarlos es dando una buena comida que además sirve de ejemplo de lo que estábamos planteando, que es la necesidad de salir del modelo monocultivo turístico y hacer otras cosas que funcionan, que sirven y que además son agradables, ¿no? Cosas que hemos aprendido y que no hicimos bien porque no éramos conscientes. Creo que todos estos procesos son muy empoderadores de la gente que participa
pero en 4 o 5 meses no da tiempo para que la gente alcance un nivel de autogestión suficiente. Entonces, cuando acabó el proceso, se montó una asociación, ¿no? de la gente que había participado y que quería seguir. Pero les faltó tiempo, yo creo, durante todo el proceso para ir aprendiendo más sobre cómo gestionar los grupos, los colectivos, cómo trabajar. Y yo creo que eso también les ha pesado. Y otro aprendizaje importante, creo yo, es quizá la necesidad de trabajar más la imbricación entre las asambleas o los procesos asamblearios ciudadanos y el trabajo de las administraciones públicas. Hay ejemplos ahora en Bruselas, en Milán y demás, donde se están creando una especie de asambleas permanentes que participan de los procesos de toma de decisiones, incluso administrativas y viceversa, ¿no? Y es interesante porque la asamblea en sí es permanente, pero los miembros no, van cambiando cada año, ¿no? También de manera representativa. Y yo creo que eso es interesante porque puede servir para vencer muchas de las resistencias que encontramos a nivel de funcionariado, a nivel de funcionamiento de las administraciones. Y puede servir incluso para que cuando haya un cambio de mayorías políticas, quizá haya cosas que puedan seguir porque ya están como muy imbricadas en el funcionamiento de las administraciones. Yo creo que eso también es importante. Entzun ditugu, Pablo Garziaren eta Pau de Vilchezen hitzak, eta oker espanago, eurekin hitz egingo dugu segidan, izan ditzak zuen galderak argitzeko, ez dakite preste dauzkagun dagoeneko, hortxe, ikusten ditugu biak ere, Pablo García eta Pau de Vilchez. Benvinguts y moltes gràcies per vostres paraules. Muchas gracias por habernos explicado vuestras experiencias con estas asambleas ciudadanas. Me imagino que estaréis un poco deseando responder a las preguntas que puedan tener aquí presentes. Norbaitek galderarik izango balu, norbaitek zalantzarik, dudarik, kuriosidaderik aipatu dituzten prozesuen inguruan. Hola. Bueno, decía que muchas gracias a los dos. Han sido muy interesantes las dos exposiciones. Un tema que me parece importante es, en estos procesos ciudadanos, un poco de quién son propiedad, ¿no? O sea, un poco cómo se inician y quién es el propietario. Me ha parecido muy interesante, Pau, lo que has dicho al final de estas experiencias de asambleas permanentes, que son un poco más independientes de los ciclos políticos, legislativos, de las elecciones y demás, porque bueno, ahí me parece entrever que realmente quien son propietarios de esos procesos son los propios ciudadanos, ¿no? Porque muchas veces cuando escucho o cuando vemos este tipo de procesos, muchas veces emanan de los gobiernos, ¿no? Emanan de los poderes públicos, pero bueno, pues luego vienen las elecciones y el siguiente equipo de gobierno que viene, pues directamente se puede lavar las manos y decir, bueno, no me siento vinculado, ¿no? Con estos procesos. Entonces, bueno, no sé si puedes elaborar un poco más en este tema de las asambleas permanentes o cómo han tenido lugar. Luego me ha parecido interesante lo que hablabas del turismo sostenible, de las recomendaciones, que muchas veces decías, no, bueno, han salido un montón de recomendaciones, luego ¿qué ha pasado con ellas? Pues no sé muy bien, ¿no? Algunas han cumplido, otras no. O sea, ¿cómo se hace realmente el seguimiento de todo eso, ¿no? Que tiene que ver también con quién es propietario del proceso, ¿no? Y por ponerte un ejemplo, mira, en el 97 en Calviá, en Mallorca, cuando Jaume Matas era presidente balear, estuve en una de las primeras congresos que hubo de turismo sostenible, hace ya casi 30 años, es la prehistoria casi, pero ya había un montón de recomendaciones para los gobiernos locales de cómo hacer un modelo turístico más sostenible en las Islas Baleares, ¿no? Bueno, 30 años después vemos un poco los resultados, ¿no? O sea, a veces no es cuestión de que las recomendaciones sean buenas, sino de luego qué ocurre con ellas, ¿no? Cómo se traslada todo eso, ¿no? al accionar político o público. Es una experiencia muy incipiente y sobre todo que yo conozca se está dando en Bruselas y en Milán, sí que también hay en otras partes. Y aunque se llame asamblea permanente, lo que es permanente es el espacio asambleario, no la gente que participa en ellos, ¿no? Entonces, cada año y medio se va modificando la composición. Lo que pasa es que hay un grupo de personas de la antigua asamblea que sirven de nexo
con la nueva asamblea para asegurarse de que se trasladan las reflexiones, las cuestiones y demás. Lo que facilita en este tipo de procesos es que las personas, ya sea electas, ya sea que forman parte del equipo municipal como funcionarios o del equipo técnico, participan también de todo el proceso, lo van siguiendo y no hay sorpresas y hay una legitimidad, yo creo, para que las cosas sigan adelante. Y hay un compromiso, además, cuando tú estableces una asamblea permanente, para dar salida, continuidad, respuesta, eso depende de cada lugar, cómo se hace, pero para que haya pues eso, un impacto mayor. Ahora bien, eso no es un escudo invencible ante cambios de mayoría política. Es decir, cambia el gobierno y cierra la asamblea permanente y se ha acabado. A no ser que se introduzca en textos constitucionales de difícil modificación, como sabemos aquí en España, pues toda ley o toda medida que dependa de una mayoría política eventual puede ser modificada por un cambio de mayorías. Entonces, en ese sentido, y lo digo con la respuesta de quién es la asamblea, yo creo que la asamblea es sobre todo de los y las asambleístas y debería ser de la ciudadanía. Las mayorías políticas van variando, pero para mí los procesos de asambleas ciudadanas son interesantes sobre todo como mecanismos de formación, tanto científica como de formación en ciudadanía activa y en procesos democráticos. Y yo creo que ese es el mayor valor. Entonces, a nosotros nos hubiera gustado acompañar mucho más el proceso para que llegara simultáneamente al resto de la sociedad, con los medios de comunicación y demás. Desgraciadamente, ni por tiempo ni por presupuesto, no lo pudimos hacer. Esperábamos que se pudiera acompañar, pues eso, todo el proceso asambleario con un mayor seguimiento, debate, que los medios invitaran a los expertos y después a los participantes, pero bueno, no fue así. Pero yo creo que si de alguien es la asamblea o si de alguien debería ser es de la gente, que es quien tiene que participar y quien tiene o que tendría que reclamar después que las cosas se lleven a cabo. No siempre se impulsan desde los gobiernos. El nuestro, por ejemplo, surgió desde la universidad y desde la constatación de que no se estaban llevando a cabo políticas responsables. Claro, después, sin el apoyo de las instituciones, es extremadamente difícil hacerlo y además, en términos de legitimidad, también puede ser problemático. En algunas partes se han hecho asambleas organizadas por ONGs o por asociaciones y siempre se les acusa de ser excesivamente partidistas o de defender solo un punto de vista, ¿no? Bueno, ya vemos. Y después, claro, también ligando con todo esto, el problema de la sostenibilidad o de las políticas es que muchas veces se quedan en la epidermis. Entonces, para mí, siendo un poco provocador, hablar de turismo sostenible es un oxímoron. No existe el turismo sostenible en la medida en que, por ejemplo, en Baleares depende de la llegada masiva de aviones y de barcos para los que a día de hoy no hay una alternativa tecnológica que permita el mismo volumen de desplazamiento de pasajeros. Entonces, turismo sostenible sería quizá reducir el número de turistas a un cuarto, pero no creo que sea eso lo que imaginan los propietarios de hoteles o el gobierno actual cuando habla de turismo sostenible. Ellos lo que ven es simplemente pues, que la energía que consumen sea verde, que se muevan con coches eléctricos, la pura epidermis. Si algo nos enseña el cambio climático es que o vamos a la raíz de los problemas, que al fin y al cabo es el sistema de producción y consumo actual, aplicado a todos los niveles, o no salimos de esta, ni de la crisis de la biodiversidad, ni de muchas otras, ¿no? Entonces, sí, las palabras a veces sirven para esconder realidades. Desgraciadamente, ahora mismo en Baleares hay un proceso que se llama la Mesa por la Sostenibilidad, en el que en principio tienen que participar todos los actores sociales y al fin y al cabo es un proceso para disfrazar de verde sin que lo sea realmente la apuesta por el todo turismo. Y yo creo que ahí el planteamiento de las preguntas y ofrecer espacios de aprendizaje y de reflexión para la ciudadanía debería servir precisamente para ir más allá de esos análisis epidérmicos que realmente no entienden o no muestran cuál es el problema real.
Pablo, si quieres añadir algo. Bueno, la exposición de Pau ha sido bastante completa, ¿no? Es que esto de la pertenencia... bueno, Pau también mencionaba la red NOCA. Os recomiendo un paper sobre gobernanza, modelos de gobernanza. No hay un solo modelo de gobernanza. Yo creo que la mayoría de asambleas son impulsadas por los gobiernos y esto tiene sentido, porque si quieres garantizar el impacto, también tienes que focalizar los temas en cuestiones donde, digamos, el gobierno esté comprometido. Si, como mencionaba Pau, vienen por parte desde una ONG que, aparte de que pueda estar sesgado por su posicionamiento, no puede asegurar que hay detrás un compromiso político. Ya nos cuesta desde dentro de la organización a los técnicos especialistas a veces, ¿no?, conseguir ese compromiso político. Imagínate si esa asamblea está promovida, impulsada, implementada desde una organización, digamos, independiente del gobierno, con lo cual no tiene por qué haber un compromiso detrás, se puede intentar formalizar antes, ¿no? Eso no significa que no pueda estar impulsada, demandada por la sociedad civil y que la administración recoja esa demanda y esa sensibilidad y impulse. Para mí el valor está en que las instituciones públicas desarrollen, implementen ese tipo de procesos, y ahí la institucionalización de los mecanismos de democracia deliberativa sí que puede ayudar. Yo coincido aquí también en que puede ayudar a fortalecerlos dentro de las instituciones de forma que sea menos dependiente, ¿no? Es un paso más allá en el que no estamos. Hay países con diferentes experiencias. La región alemana de Bélgica fue pionera, es muy interesante, pero luego hay diferentes modelos. Por ejemplo, también hay otros modelos en los que se pone a trabajar ciudadanos elegidos por sorteo con parlamentarios, por ejemplo, para resolver un problema específico. Es un ámbito de innovación y digamos que allí donde está más consolidado, pero creo que ahí también se necesita antes tener un cierto trabajo en democracia deliberativa, porque uno de los riesgos es que esto quede como un bullet, que decimos, como una seta que apareció un día y se acabó, ¿no? O sea, tiene que haber un trabajo de fondo. Quiero decir que esto de la pertenencia, yo coincido también con Pau que se debería interpretar como un proceso ciudadano, como un proceso de los ciudadanos, pero eso no quiere decir que tenga que estar diseñado o implementado desde fuera de la administración. Eso tiene también sus riesgos, ¿no? Y justo ayer, yo ahora me encuentro en Bolonia en un proyecto europeo sobre asambleas ciudadanas y teníamos discusiones sobre estas y planteaba, no ponemos en cuestión que las elecciones sean organizadas desde la administración pública. Es algo que no ponemos en cuestión, ¿no? No vamos a pedirle a una asociación de la sociedad civil que organice las elecciones. Es la administración pública que debe ser la garante de la calidad de los procesos democráticos, electorales, de la democracia representativa, ¿no? Pues desde ese punto de vista, también las instituciones, cuanto más incorporen los mecanismos de democracia deliberativa, pienso que también ayudan a su fortalecimiento. Beste galderarik, alguna pregunta más? Egunon, buen día, Pablo, soy Arantxa de Deliberativa. Volviendo un poco a lo que dijo antes Nayara de uno de los aprendizajes de las asambleas ciudadanas, que sería mejorar esta relación entre la propia asamblea y la sociedad en su conjunto durante la asamblea y después, que es verdad que es un punto, digamos, quizás débil ahora mismo de las asambleas ciudadanas. Me gustaría saber en particular, Pablo, qué podrías recomendar, sabiendo que la Generalitat, cuando hizo el proceso, puso bastantes medios, ¿no?, para comunicar la asamblea a un público más general. ¿Qué recomendaciones podrías hacer? Sabiendo también que aquí en Debagoiena es un proceso que lleva 2 años, que creo que esto puede ayudar mucho a que esta conexión se haga mejor, como también tú lo comentaste, Pau. Pero bueno, saber un poco eso, ¿qué puedes recomendar a este nivel? Hola, Arantxa. Buena pregunta, también difícil pregunta, ¿no? Por poner un poco de contexto, nosotros hicimos una inversión muy importante en una campaña de medios anterior a la Asamblea. Queríamos que, a ser posible, si un ciudadano recibía una de las 20.000 invitaciones que enviamos, pues que le hubiera sonado por algún lugar, ¿no?, de qué iba esto. Así que hicimos un spot para TV3, la televisión de Cataluña, para Radio Cataluña, salió en medios.
diferentes materiales, diferentes mensajes, también por redes. Bueno, esto hizo además que para el inicio de la asamblea hubo una atención mediática considerable. En la primera sesión, además, vinieron muchos medios. También hay que tener en cuenta que vino el entonces presidente de la Generalitat bueno, pues hubo bastante impacto mediático. Pero después esta atención mediática cayó mucho, ¿no? Lo cual hizo que con el público general pues ya no hubiera mucha conexión. Esta es una crítica habitual a muchas asambleas, no solo nos ha pasado a nosotros, nos pasa habitualmente, ¿no? Para nosotros, cuestiones que nos han hecho pensar, bueno, otras estrategias de comunicación, porque también hemos hecho una cierta reflexión de esa inversión en medios, que fue una inversión económica muy importante, qué resultados nos ha dado, ¿no? Y quizás cambiar una estrategia de comunicación basada en más redes, en otros canales, en otro tipo de acciones, ¿no? No tenemos ahí tampoco ahora mismo un plan muy concreto, pero sí otra cuestión en la que sí que nos gustaría explorar es que en otro tipo de proyectos tipo mini público, como una asamblea, que sea combinado con un proceso participativo más abierto y más amplio. O combinar, por ejemplo, estuvimos valorando en un proceso que se hace aquí sobre gestión del agua y que se va repitiendo al cabo de varios años, es un proceso participativo que tiene cierta tradición, incorporar junto con este proceso en un calendario de un año, dentro de este proceso amplio, también incorporar un mini público, como una asamblea, un jurado ciudadano, alguna posibilidad de este sentido, de forma que combines convocatorias más abiertas de participación, diferentes iniciativas, vinculado junto, por ejemplo, con una asamblea, ¿no? Y de esta forma, digamos, dar más oportunidades al público general también para participar y tener más oportunidades para referirte al proyecto, ¿no? Otra iniciativa que hemos visto interesante, que se ha hecho en Alemania, es entender una asamblea parecido a esto, un poco distinto, pero dentro también de un proceso participativo que está encadenado. Es decir, quizás se puede empezar por un proceso participativo más amplio donde se recoge una serie de información y eso tiene ya pensado una segunda fase, por ejemplo, en la que se celebra una asamblea y de los resultados vuelve a salir hacia un proceso participativo más amplio. Es decir, se va encadenando, ¿no? de forma vinculada diferentes momentos y espacios de participación en un espacio de tiempo más amplio, ¿eh? Pero, pero bueno, no tenemos, digamos, la solución, pero sí tenemos algunas ideas que nos gustaría explorar y como digo, creo que es algo en lo que muchas asambleas también han hecho esta misma reflexión, ¿no? De la conexión con un público más amplio, el maxi público y el mini público. Sí, también en ese sentido es interesante lo que hicieron en Escocia, que paralelamente a la Asamblea del Clima hicieron una asamblea juvenil, que participaban niños y niñas y adolescentes. Y yo creo que eso también permite llegar más lejos, ¿no? A las familias y demás. O sea, estoy totalmente de acuerdo con Pablo que imbricar el proceso con otros procesos es, yo creo, la mejor solución. Sí. Sí, y por complementar una última cosa, ahora que mencionas, Pau, el tema de la participación juvenil, ¿no? Claro, siempre es una cuestión también de recursos, tiempo, ¿no? O sea, esto de las asambleas, tema tiempo y recursos es clave, ¿no? Nosotros nos planteamos como opción, en un inicio, hacer acciones complementarias a la asamblea. No tanto acciones de participación, pero sí acciones complementarias. Por ejemplo, hacer actividades de información en institutos públicos, ¿no? Institutos de secundaria. O organizar, por ejemplo, junto con la asamblea una actividad cultural. O el pase de un documental en el marco de la asamblea, donde también pudieran ir los participantes, pero también gente de fuera, ¿no? O una charla sobre ese documental. Y tuvimos un poco ahí lluvia de ideas, de acciones complementarias, y nos empezamos a emocionar, pero también pues lo de tiempo, recursos y son procesos complejos, ¿no? Y claro, todo eso también hay que equilibrarlo. Galdera gehiago? ¿Alguna otra pregunta? Antza denez ez, hementxe Bien, bukatuko parece dugu que no. Pablorekin eta Me estoy escuchando a mí Paurekin misma, izan perdón. dugun elkarrizketa. Pablo García, Pau de Vilchez, moltes gracias. Eskerrik asko.
Berriz ere geurera itzulita jardunaldiaren bigarren atalari irekiera emango diogu eta bertan Debagoienaren energia trantsiziorako deliberazio prozesua aurkeztuko dizuegu datozen minutuetan. 2021 urtean ekin zioten eskualdeko eragile ezberdinek D2030 markoan eskualderen energia trantsizioa elkarlanean bultzatzeko bideari. Eta urte hauetan guztietan proiektu eta ekimen ezberdinak bultzatu dituzte elkarlanean. 2025 urtean elkarlana oinarri izan da, jauzi kualitatibo bat emateko abagunean dago Debagoiena eta energiaren arloan azken urte eta erdian sukaldean lantzen aritu diren eskualde prozesua abiatuko dute. Hori horrela, gaurko jardunaldiaren azken atal honetan lehenengo aldiz aurkeztuko da eskualdean aurten burutuko den energia trantsiziorako deliberazio prozesua argitzen izena hartu duena. Zergatik eskualdean energiaren gaia lantzeko deliberazio prozesu bat eta herritarren batzarra? 3 arrazoirengatik. Konplexutasun handiko gaia delako, eskualdearen etorkizuna erabat baldintzatuko duelako eta erabaki konplexuak hartu beharra daukagulako energia trantsiziora begirako erabaki estrategikoak hartzeko. Azken atal honi hasiera emateko eskualdearen energia diagnostikoa eta erronka energetikoaren ezaugarritzea aurkeztuko digu Aritz Amestegik D2030 ekimenaren energiaren arloko arduradunak. Aritz Amestegi, zeuretzat hitza. Kaixo egunon. Niri datu hotzak eta gordinak aipatzatu bat zait. Datuen inguruan 2 ohar, hasi aurretik. Bat, datu hauek oinarritzen dira udalsareak bideratzen dituen datuetan. Bai? Eta ez dira perfektuak, seguruna ez dira segule izango datu hauek perfektuak, baina dauzkagun fidagarrienak dira. Bai? Eta bigarren ohar bezala, momentu honetan lantzen nahi dira 2023ko datuak, oraindik ez zaizkigu iritsi hor genden, honetan hasi aurretik lortzeko aukera izango genituen, baina ez dira iritsi, batzuk bai, erakutsiko ditugu, baina 21ko datuekin alderatuko ditugu. Hor mugatuko gara. 2019an egin genuen diagnosti, 2022an landu genuen diagnostikoak 2019ko datua zituen oinarri, 21eko dauzkagu, 21 ez da oso urte ona, batze balen bazate ez dakizen bagarren olatua surfeatzen eginan, orduan beraka nabarmen izango du, hor ikusten da bezala, sektore batzutan behintzat, baina daukaguna da. Espero dugu, hau dana hemendikan hilabete batzutara sakonago lantzea, teknalia ari zaiguia diagnostiko honen eguneraketan lanean, eta ikusten nahi gara, nola beraztu dezakegun hau dana, baina, datuak hauxe dira. Hor ikusita ezakezuen arabera, lehen sektorea horiz, eremu urbanoa, zerbitzuak eta etxe bizitzak izango liratekeena grisez, industria laranjez eta garraioa urdinez. Zenbakitan baino gehiago, gutako gehienei, zenbakiak gutxo esango digute, evoluzioa da, garrantzitsua kasu honetan. Eta gero beste ohar bat, hor marrak ikusteko, marrak konparatze balin baditugu, esan daiteke garraioa dela, CO2 isurketa gehien egiten duna eskualde maila. Baina honek tranpatxo badauka. Marra laranjak berarekin daramatza beste marratxo vertikal batzuk, eta horrek horkila bat markatzen digu. Zergatik, gaz industriala gehitu edo ez egite balin badegu, emaitza diferentatzen ateratzen zaigu, bestera batera esan da. Gaz industriala gehitze baldin badegu, beste marratxo hauen goialdian geldituko litzaiguke marra laranja hori. Eta gaindituko genuke garraioak suposatzen duna. Guk badakigu eskualdean ziklo kombinatua duen enpresa badagola, gaza argindar bihurtzen duna, badakigu aluminiozko labea daudela, baina ezin dezakegu ziurtatu guzti hori
nola mugitzen den. Badakigu horkila horretan mugituko dela, baina ezin dugu ziurtatu. Orduan, horrela jarrita daukagu, eskua ez nuke jolastuko goiko muga horretan izango danik industria, baina atz txikia bai. Orduan, horrekin gelditu, lehenbizikoz. Hemendik aurrera, kalkuluak eta eginda daude, gaz industriala goiko mugan egongo balitz bezala hartuta. Bai? Beste era batera ikusiko balin badeu, 2019ko datuak, 21koak. Aldaketa gutxi, bai? Nola banatzen den, sektore ezberdinen arabera, hemen ja detaile gehiokin, nekazaritza, abeltzaintza, hondakinak, zerbitzuak eta etxe bizitza zatitu ditugu. Aldaketa batez ere garraioan, goatu pandemia dela, beraz oso baldintzatuta datu hauek. Bai, eta honeaino. Ikusi dugu zein izan den evoluzioa, eta nola gaude. Beste lekuekin konparatuta nola dago debagoiena. Horretarako CO2 isurketak, hor biztanleko, marratxo bat falta da, biztanleko markatuz, adierazle bat bada, eta honek ahalbidetzen du beste leku batzuekin konparatzea. Hor ikusten dituz datu ezberdinak, Europako Batasunetik hasi, Espainia, Elkargoa, Erkidegoa, Gipuzkoa, eta nire txigiari kaso egite baldin badiogu, debagoinan 8,2. Bai, hau da, beste guztietan baino gehiago. Hoi da egoera. Energiari dagokionez, 2019an esate genuen erdia zala eskualdeko industriak konsumaren ergia bere gain zuela eta garraioak edo mugikortasunak herena. Datuak gutxi gabera mantendu dira, 2021 begira aldaketa txikiak izan ditu, baina, ez dut uste oso nabarmentzeko adianik. Zenbat konsumitzen den, zenbakietara ekarrita. Gutako gehienei ere, zenbaki hauek ez digute gehiegi esaten. Hemen, bi ideiakin gelditu. Batetik, eskualdearen konsumoaren herena argindarra da. Eta 2050 begira esan nadakau, eta helburua jarrita daude, deskarbonizazioa dela eta zerora hurbildu beharko litzatekela, elektrikoa ez dan hori, ze hori dana erregai fosila da. Orduan, lan pixka daukagu, hemen arroxa kolorea eman diote, marroi arroxa kolore horretatik berdera pasatzen. Erronka, latza. Bestalde eta ulergarriagoa egiteko, gutako gehienak olako gauzetan, esan bezala, pixkat galduta ibiliko gea. 131 hori lortzeko, eta bertan jarriko balin bagen itxun energia berriztagarriak, ze beharko genuke. Hemen frontean ikusi dituzu da aerogeneradoreak, horko zati bat, Gipuzkoari dagokio eta Debagoienari. Debagoienari dagokion torre hoien 8 alako beharko genituzke 131 horretara bakarrik iristeko. Edo, eskualdean, mini hidraulika badaukagu, oinatin bertan, alako 42 urjauzi beharko genituzke. Nik ez dakit nun sartzeko modu izango genituzke eolikoak, 42 urjauzi ez daude. Ez dauzkagulako alako urjauzi pila. Bestera bat edo, bestera batea neurtuko balin bagendun, 511 ekiola beharko genituzke. Hau da, Arrasaten hektare bat okupatzen duen eta lurrean jarritako parke badaukagu, alako 511. Beste metrika bat nahiko balin bagendun, Arrasaten uharkapen, frontoiko goiko telatuan, plaka jarri dituzte. Da justu ekiola 10 aldiz txikagoa, biderramar. 5.000 frontoi haundi beharko genituzke plakak jarriakin goien 131 hori bakarri lortzeko. Hau jartzen dugu bi arrazoiengatik. Batetik ikusteko erronkaren tamaina, askotan galduten deialako guzti honetan, eta bestetik eskualdean jarri nahiko balin bagendu hau dana, ez dakit nun, baina seguruna konsuma murriztu beharko genuke. Esan dizuet, 2021 arteko datua bakarri dauzkagula, bi gaietan ezik, argindarra 23 arte badaukagu, eta gas industriala ere. Eta gas industriala ez, eta gasa orokorrean, barkatu.
Orduan, hor ikusten da, pandemiaren eragina zein izan duan, 20an industriak berakara nabarmena izan duzun, eta gero pixka rekuperatura, ez da iritsi 2019ko datuetara, baina ja, badirudi, tendentzia horizontal hartzen ari dela, eta argindarra eremu urbanoan, lehen esan deten bezala, etxe bizitzak eta zerbitzuak, niko horizontal izan doa. Berakada txiki bat nabarmentzen da hor 20an, baina apenas. Eta gazean, gora bera gehiagokin, kasu honetan, industriak berakara nabarmenagoa izan du, 20ko datuetatik berago gelditzen zaigu gaur egun gaz konsumori, baina aldez, kontra eremu urbanoan goraka egin du. Zenbat berriztagarri daukagu instalatuta. Zenbat geneukan 19an, zenbat daukagu 21an. Hor bukaeran, markatzen dizuet zein dan diferentzia. Nabarmentzekoa, fotovoltaikoak izan dudun goraka da. Eta hau, 22an ustet plazaratu ziala nes funtsek ematen zituzten diru laguntzak, beraz, espero dugu 23, 24, 25 bitarte honetan, handikan goraka da nabarmenago izatea, hemen ikusten da, 65ko goraka da izan duzun 2 urte hauetan. Oso albiste ona, albiste txarra da, abia puntua nahiko bajua dela. Hau beste grafika baten jarri izaten dugu, eta ia testimoniala da, marratxo bat izaten da bila. Eta besteetan, ikusten dezue, izan dudun bilakaera. Orduan, ikusi dugu zein da egoera, ikusi dugu berriztagarritik zenbat lortu daiteken, saiatu geha hori dana, grafika ulergarri batean jartzen. Eta hau osatu dugu. Hau ulertzeko, nik uste nahiko erresa dela. Alde batetik, energia 2019an, lehenbiziko zutabea. Marroian, 2300 gigabatio arte eskualda daukan konsumoa. Beian, marratxo hori, da gaur egun sortzen dan berriztagarria bertan. Eta hemen trampatxiki bat egin dugu. Horko eolika hori hemen sartu dugu, baina hori ez da hemen konsumitzen. Ez dakik nun konsumitzen da. Sarera dijoa, eredu hori da, hortik bertan sortutakoa nola da, sartu egin dugu. Baina hori kenduko balin bagendun, marra izango litzateke, testimoniala. Teknaleari beste gauza bat eskatu genion. Neurtzeko mesedez eskualdeko telatuek zuten energia sortzeko ahalmena. Hau da, hartu zian eskualdeko telatu guztiak eta neurtu zen bertatik zenbat energia lortzeko aukera ongo litzateken. Hori da, horri guztien den, marra more hori. Eta antzera, eskualdeko basoetatik atera daiteken egurra beti ere urtero eta beti ere basoa suntxitu gabe, eta hori da, marra argi hori. Osea, urdin argi hori. Ikusten dugu, zati bat kendu diogula gaur egun konsumitzen den guzti horri, baina indikan, laurdena baino pixka gehiago lortuko genuke. 2021ko ariketa berdin egin da, ikusten dugu konsumoa pixka jetxi dela, 2005etik 2050era, gutxi gura bera, potentzialak antzea jarraitzen du. Orduan, albistona da, marroi gutxi ikusten dela, baina indikan erenare ez dugu egiten. Eta azkenekoa, hor, nola papera dan aguantatzen duen, eta gore etorri gehan, esaten duen, hemen, kontsumo murrizketa ere sartu beharko du ekuazio honetan. Kontsumo murrizketa izan daiteke edo efizientziaren aldetik, edo aktibidadea gutxitzearen aldetik. Hor, 40ko kontsumo murrizketa planteatzen dugu. Eta alare, erdira ergea iriste. Orduan, hemen badago, erabaki biharreko asko. Interrogante bat jarri dut, baino desinterio dira. Adibidez, telatu ahalmena landu nahi balin badegu, ze txostenak esate zigun, egokiak diran telatu guztiak aprobetxatu beharko genuke, honek esan nahi du, enpresa telatuak, baserri telatuak, eta bizilagunen telatuak, eta osotasunean. Badakigu askotan bizilagunen komunidadetan, portala margotzeko komerik izaten ditugula, holakoetarako ere. Orduan, zerbait egin beharko genuke, aparte hori sustatu, hemen badaude, izugarrizko galdera pila erantzuteko.
Eta horretik interrogantea. Egoera hau izan da, ze aukera dauzkagu. Guri 5 bururatu zitzaizkigun, oantxe ikusiko ditugunak, batzuk dianak jarri egin ditugu, baina espero dugu ez gertatzea. Bueno, batetik lehenbizikoa, orain arte bezala jarraitu. Alderdi politiko batzuk hau esaten dute. Leno Balearretakoak, Vox eta hauek aipatu ditu, bueno, haien autua da, orain arte bezala jarraitzea. Hori alderdi politikoek, baina gizartearen zati batek esaten du, nik orain arte bezala jarraitu nahi dut. Nahi ez aldatu, nire bizi baldintzak. Hori da aukera bat. Hor sartzen dut ere, hartzen ditugu neurriak, zen neurriak hartzen agigea, ez izatean nahikoa eraginkorrak eta behar dan abiaduran ez hartzea. Hau da gauzak egitea, baina emaitzak ez ikustea. Bigarren aukera, SMR-ak, reaktore txikiak. Orain dela gutxi arte, honetaz, hilaetzan hitz egiten, orain dela hilabete batzuk, ez dakit zen Euskal Enpresa foro batean, enpresariek maila gainean jarri zuten. Nuklearra, igual, pentsatzen hasi beharko horrelako zerbait egiten. Macronek SMR-ak defendatzen ditu, Trumpek estatu batuetan ere, zer gertatzen da, oraindik esperimentala dela. Lehenbiziko SMR olakoa, aurten aurkeztu dute estatu batuetan, eta desbiderapen ekonomiko dexentekin. Orduan, bideragarria da ekonomikoki, aurrenekoa izan da, igual ez da adierazgarria. Baina, bueno, aukera hori, batematek mai gainean jarriko digu, beharra iriste balin bada. Hirugarrena, desazkundea. Igual ez dakau beste remedioik, eta igual epe luzera bide hau da, oain, zenbatekoa nola egiten da hau, zein dia urratsak, hori dana ere, interrogante horietan sartzekoa da. Laugarrena, oain arte kanpotik ekarri izan balin badau energia, jarraitu dezagun hori egiten. Guk ez ditugu hemen eolikoa jarri nahi, baina beste leku batzutan jarri behar dituzte guk handik ekarri alizateko, eta leku guztietan arazoa daude. Eta hone badauzka beste peaje batzuk, efizientzia. Extremaduratik ekarri nahi balin badau argindarra, 10%, 20% bidean galtzen da, horrek esan nahi du, nik 10 konsumitze balin baditut hemen, 11 edo 12 jarri behar dialan. Bai? Bestalde garraioa, orain dela ja urte eta piko izango da, Teruel existe alderdi politikoak, Teruelen egiterazi joaztien edo proposatzen zian parke batzun aurka hitz egintzun, bi arrazoiengatik, batetik ingurumen azterketak beraien ustetan etzialako behar bezala egin, eta bigarrena tentsio handikoa autopista batekin zijoalako hango parke eolikoa, Teruelen haste zen autopista hori eta Bilbon bukatze zen. Orduan, potamarra zuzen bat eta aber nondik pasatzen den autopista hori. Dependentzia, Aragoiko kasua jartze balin badeu, nik ez dut uste haiekin akordi bat ingo balin bagendun, interruptoreak kenduko zigutenik, baina seguruna Alemaniak ere etzun pentsaten. Errusiakin izango daukan arazoa izango zunik. Eta gero etika, badakit horrelako eztabaida guztietan etika azkena izaten dela, baina nik ez balin baden ere txonduan nahi, Aragoion balin bada, berdintzait. Bale, eta azkenik mix bat, hau izango da, seguruna razionalena, baina zailena lortzen. Ze adostu egin beharko dugu, kontsumo murrizketa, zenbatekoa eta nola egiten dau. Zenbateraino preste hongo gean, gure otxurak, gure kulturan barneratuta daukagun otxura asko, nola aldatzeko, edo zenbat aldatzeko prest gaude. Aldena hemen sortu, bale, zer bai, zerrez, nun bai, nun ez, zein dira marra gorriak, hori dana ere, interrogante horien barruan. Eta azkenik, segurunez iritsiko bertan sortzera dana, bertan ez daugagunak, kanpotik ekarri beharko dugu. Honea itzuli nahi dut, azkeneko zutabe hori, azpimarratu nahi dut, hori izango genukela aplikatuta kontsumo murrizketa bat, desazkunde hor sartzen dugu, telatu guztiak aprobetxatuta, eta gaina baso zati bat horretara bideratuta, beti oso zaila izango dela hori ere. Baina azpimarratu nahi dut kokatzeko. Batzutan, telatuetan jarrita batzu irutze zaigu, edo honetan hasten gehan, nire honetan hasien izan esaten, telatuetan jartzen dut, eta nahiko. Ikuste dugu horrekin nahikoa ez dela.
bai. Eta bukatzeko, bueno, goizean zehar azaldu dizkigute, erronka konplexua, honi aurre nola egiten zaio, ez dakigu. Horrelako gauzei normalean esan indigute, nola aurre egiten zaien, edo emanak etorri zaizkigu soluzioak, beste bide bat jorratzeko aukera daukagu, gai estrategikoa da. Ura, elikadura eta energia ezinbestean behar ditugu. Orduan, estrategikoa. Gure esku balin badaude, hobe. Ez dago soluzio perfekturik, hau ez da Star Wars, ez da zientzia fikzioko pelikula bat, non espata batekin altzairua mozten dan. Altzairua 1500 gradutara berotu behar da urtzeko, eta horrek, erabiltzen den energia erabilita, izugarrizko energia pila behar da. Bai? Orduan, horren kontziente izan behar geha, eta biharko egunean ere altzairua urtu beharko dugu. Hartzen den edozein bidek ondorioak sortzen ditu, hemen eolikoa jarri kalte batzuk izango ditu, kanpoan jartzen baldin badeu, beste kalte batzuk. Orduan, eztabaidatu beharko dugu, erderaz espresio bat bada, euskeraz baino beto ikusten da, la menos mala aukeratzeko. Eragile ezberdinekin, plano ezberdinetan lan egitea tokatuko zaie, otxura dakau, ez hau gobernuak egin dezala. Hau industriaren gauza da, ez bakoitzak bere planoan, ni gatik-gazitan ere planoan, herritar bezala, nahi tokatuko zai gauza batzuk egitea. Industriari tokatuko zaizio bere etxeko lanak, udalei tokatuko zaie beraiena. Eta hola, gora, bakoitzak bereak, baina danai tokatuko zaizkigu. Eta gero debate hauek bideratzeko markoak behar ditugu. Hau bada marko bat, herriz-herri biligia holakoak kontatzen eta hori ere bada, baina ez da ohikoa. Eta beste gabe, Gorka, ire txanda. Uxo batera. Azeu. Gogoz, berbeiteko gogozatu zai, ez da? Igotzeko esan duztan ego. Aritzek ez, aurkeztu du zein den, debagoienean eredua, erronka energetikoa baita. Baina zer egin dezakegu, eskualde gisa tamaina eta konplexutasun honetako erronka baten aurrean nola hartu, mai gainean ditugun erabaki konplexuak, ahalik eta adostasun handienarekin. Segurutik galdera horiek ez dute erantzun argirik, baina edozein kasutan erantzunak ekinez eta arduraz hartuz bilatu behar dira. Zalantza barik, debagoieneko arlo ezberdinetako eragileak, bilaketa hori egiteko martxan jarri dira dagoeneko, eta horri erantzuten dio gaur hemen aurkezten ari garen argitzen ekimenak. Eta hori azaltzeko, argitzen ekimenaren nondik norakoak azaltzeko bai, hemen ditugu ja prest, Gorka Artola eta Eba Gaiu. Hoi bai, zeuen eitza. Eskerkamin. Bueno, egun ondan, oi? Nik bai haitzatzen dut, ezer berrik segurasko ez dut esango, azkenian indouna da, segurasko azkenengo hitzartze guztietan jasodan horren pilaketa eta horren prozedura ze indoun ontxe arte azaldu eta gero ebak hemendik aurrera zela plantatzen da, bai. Dudabarik goizean zehar entzun du behin eta berriz, azkenean eskuartean dauzkagun erronkak ze konplejoak dien eta horrek nolabait erantzuteko nolako dinamikak martxan jarri beharko inuzken, ez? Eta dilema konplejo horrei erantzuteko nolabait lurraldean demokrazia deliberatiboko erramintxak edo tresnak martxan jarri biharraren edo egokitasuna eta biharra. Eta ontxe aritzik aurkeztu dozkun azken aurkezpen honetan, uste dut nabarmen jartzen dela mai gainean ze erronka dauzkagun eskualde mailan, ez? Uste dut eskualde mailan bagarela, eta hala prozesu honek ala demostratzen dut, bagarela hainbat eragile egoera honi modu proaktiboan heltzeko eta horri aurre itxeko nolabait ardura daukagunak eta hortarako segurazko mekanismo berrixak aktibo biharra daukagula, ez? Eta hortik sortzen da argitzen. Ze da argitzen bera? Argitzen eskualdean energia transiziorako deliberazio prozesua da. Tresna bat izateko sortu dana, eta uste duguna lagungarri izango dela, eskualde moduan energia arloan dauzkagun galderei erantzunak topatzen, adostasunak eraikitzen energian arloan urratsak emoteko bultzada,
biharko dugun bultzada hori izaten eta proiektuak eta mekanismo anitzak aktibatzeko. Uste dugu importantea dela energia transizio hori bultzatzea, gaur garbi geratu dira arrazoiak, eta uste dut horretako hiru aipatzea bezobran ez dagoela, ez? Bat, dudabarik, gure herrialdia, lurraldia, energia konsumitzailea handi bat da, edozein lurralde garatu eta industrializatu moduan, eta larrialdi klimatikoan eragiten gabitz modu aktiboan. Eta uste dut hor gure ardura hartu behar badukagula, eta nolabait aurrera begirako belaunaldixei horri buelta emon eta eredu iraunkor bat lagatzea dagokigula. Bestetik, energia gure eskualdean etorkizunerako bizigartasuna oinarri bat dala be argi geratu da, bai garapen ekonomikoan, lurralde antolamenduan eta orekan, ingurumenian, herritarren bizi baldintzetan, dana zeharkatzen daben eta baldintzatzen daben faktore badalako, ez? Eta hirugarrena eskala kontua. Energia transizioan eskala anitzetan landu beharra dagoela uste dut bukaezina dela, eta etorriko dien, nazioarteko eraginak, estatuta autonomia mailakoak, baina transizioaren bidian, tokiko mailan biharrezkoa dagula uste dut bultzada hori emotia, eta baloratzen nolabait hori eskualde eskala baten edo izan zeikela egokixena. Esan dako moduan, eskualdian 2025 urte honetan abiatzen gabitz argitzen deliberazio prozesuak badauka berezgarri bat, eta hori lehengo kasortan mirenen hitzartzean eta nahiaran nian argi gelditzen ez. Lankidetzako gobernantza oinarri bia daben eta balore batzuk edo modu batzuk dauzkan prozesu bat. Pau eta Pablok hitzartzetan aitzatu dabez, halako prozesu bat erakunde publikotatik sustatu lehike, baitxa eragiletatik baina kasu honetan uste dugu eta gure postua eskualdeko arlo desberdinetako eragile, industria, instituzio publiko eta alderdi politikoak, talde komunitarioak, landa garapeneko elkartia, landa garapenarekin lotutako eragileak, danak batera, nolabait sustatzaile izango dien prozesu bat bideratzea dela. Argitzen prozesuan bidez, arlo eta ikuspegi ezberdinetako eragileen artean adostasunak landu nahi ditugu, eskualdean energia transizioan bidia bultzatzeko eta erabakiak hartu eta aldaketarako mekanismoak aktibatzeko. Badakigu eztabaida konplexua dela, askotan desadostasunetatik abiatzen gala, baina uste dugu badagola premisa komun bat eta da adostasunak lortzeko biharra eta horretarako borondatia. Eta esan duten moduan arduratik lan izeko konpromiso hori ez. Aurre fazia, nundik gatoz nola jauga onaino. Gaur publiko itzen duen prozesu hau, hilabete askotako lanan ondorio da, 2022-2023 ikasturtean hasi ginuan, Gobernu Batzordean energia transizioa eskualde mailan bultzada emoteko eragileen anitzen arteko deliberazio prozesu baten biharra definiduz, eta eskualdeko arlo ezberdinetako eragileekin konpartiduz momentu hartan. 2023ko irailean, ekin gontzan eragile anitzekin osadutako aurre prozesu bati, eta ja ordurako alderdi politikoak, pribauak, zein komunitarioak batzen zituen prozesuaren hasierarekin. Prozesuaren amaieran, argitzen sustatuko daben eragileen artean mandatu organoa osatu ginuan, eta lankidetza hitzarmena sinatu ginuan 2024ko abenduan. Mandatu organoa izango da, argitzen prozesuan gobernu organoa eta lankidetzan oinarritua izango da. Eta mandatu organoaren ardura izango da, prozesuaren sustapena eta garapenaren ardura. Zeintzuk osatzen dugu mandatu organo hori? Momentu honetan, Debagoeneko 9 udaletako ordezkarixak, Gipuzkoako 8 eta Aramaixo, eta bertan ordezkaritza daukagun talde politiko guztietako ordezkarixak osatzen dugu. Deba garaiko landa garapen elkartia, enpresare, Fagor taldia, Goiener, eskualdeko energia komunitateak, Isotzen Elgetakoa, Berener Bergaran, Ekiola Leintz Bailaran eta Esnar Geskoriatzan, eta Tantai baso jabe kooperatibak. Argitzen prozesu deliberatiboa alaxe definidu zen, irakurringo dut, prozesu deliberatiboa eskualdeko eragile publiko, pribatu, komunitario eta oroar, herritarrekin energia transizioaren inguruan burutuko den prozesua izango da. Gaiei dagokion informazioa zehatz eta egokitik abiatuta Debagoienean gertatu behar den trantsizio energetikoaren aukera ezberdinak aztertu eta ebaluatzea izango duelarik oinarri.
Eta bi helburu emarkau die, eta horrek hemen dienak. Energiaren alorrean helburu amankomunak ezartzea, kontsentsu zabalen bitartez, eta egiteko modu berri bat abiatzea. Eta bigarrena, Debagoien eskualdean, herritar eta eragileak ahalduntzea, energiaren aferan beren ardurak hartuz. Eta bukatzeko, prozesua bermatzeko printzipio batzuk be adostu die. Eta horrek ondorengoa die. Eragileek prozesuariko konpromisoak hartuko dituzte, prozesua ez da alderdikerietarako erabiliko, interes orokorra interes partikularrei gailenduko zaie, prozesua ez da erabiliko aldez aurretik hartutako erabakiak gizartearen ahotan jartzeko, prozesuan zehar parte hartzaileak ez dire epaituak sendituko eta beren iritziak kontuan hartuko dira. Eta honekin oraintxe arte prozesuaren hasierak emondabena eta ondoren ebak jarraipena. Gorkak azaldu digu argitzen prozesua nondik sortu den eta orain arte egindako bideen zein urrats eman ditugun. Hurrengo minututan, prozesua nola garatuko dugun azalduko dizuet. Prozesuak hainbat elementu, fase eta tresna ditu, hemen ikusten den moduan. Lehenengoa da mandatu organoa. Argitzen prozesua, eskualdeko arlo anitzetako eragilez osatutako mandatu organoak bultzatu du, Gorkak azaldu duen moduan. Mandatu organo eskualdeko arlo ezberdinetako eragileen ordezkari gisa 26 kidek osatzen dugu, eta lankidetzako gobernantzan oinarritu gara. 2024ko irailetik hasita, hilean behineko batzarrak egiten ari gara, prozesua bera bultzatzeko eta gure artean adostasunak eraikitzeko behar ditugun oinarriak lantzeko. Goizean azaldu diguten moduan, herritarren batzarrak dilema konplexuak elkartzen dituzten erronkei erantzuteko metodologiak dira. Energia transizioaren gaia adibide egokia da. Erpin anitz baten ditu eta gaur egun gaiaren inguruan adostasuna lortzeko arazoak ditugu gure lurraldeetan. Horregatik ari gara prozesu hau lantzen. Azpimarratu behar da, Naiara goizean egin duen moduan, herritarren batzarrak ez direla erabiltzen konpontzeko eta adostasunak eraikitzeko errazak diren arazoak lantzeko. Esaterako, Gabonateko argiak bai ala ez gaia argitzeko ez dugu horrelako tresna bultzatzen. Ez da energiaren arloan sentsibilizazioa bultzatu behar dela erabakitzeko ere. Seguruenik horretan ados egongo gara denok. Herritarren batzarra aktibatzen da, gai konplexu baten aurrean dilema bat dagoenean argitzeko eta adosteko konplexua dena, ikuspegi kontrajarriak daudenean, edo dilema egiteko etiko sakona dagoenean adibidez. Prozesua garatu ahal izateko eskualdean energiaren afera lantzearekin lotutako dilema zein den definitu behar izan dugu. Ondoren, prozesua gidatuko duen galdera ere adostu dugu. Horrela, prozesuaren ondoren lortu beharreko emaitzak galdera hori erantzutera eraman behar gaitu. Hona hemen adostatuko dilema eta galdera. Debagoiena energia konsumo handiko eskualdea da. Besteak beste, ehun industrialak eskualdean duen garrantziarengatik eta bizi ereduarengatik. Dagoeneko eraldaketa energetiko, ekologiko, sozial eta ekonomikoa gertatzen ari da. Debagoieneko eskualdeak garapen eredu iraunkorrerako bidea bultzatu beharko du, eta horrek energia kontsumoa gutxitzea eta energia berriztagarrien garapena ekartzen du. Baina, kontsumo energetikoa gutxitzeak ehun industriala murriztu dezake, eta bizibaldintza eta ereduak eraldatu. Era berean, energia berriztagarrien eskala handiko proiektuen garapenak biodibertsitatean eta landalurrean eragin dezake. Horren ondorioz definitu beharko da energia kontsumoaren murrizketa eta eskualdean energia berriztagarriak zein mailatan garatu beharko lirateken. Alegia, eskualdeak
izango duen dependentzia energetiko maila. Halaber, eraldaketa horri egiteko moduak desorekak areagotu ditzake pertsona, erakunde, herri eta lurralde ezberdinen artean. Eta galdera zein da? Zein ekintza edo aldaketa bruto beharko dituzte debagoieneko tokiko eragileek energia kontsumoa murrizteko eta energia berriztagarrien garapenerako? Galdera horri erantzuteko orduan, honako irizpideak hartu beharko dira kontuan. Debagoieneko eskualdearen ehun industrialean, bizi baldintzetan eta ereduan duen inpaktua. Debagoieneko eskualdearen dependentzia energetiko maila. Energia berriztagarriek biodibertsitatean eta landalurrean izan dezaketen inpaktua ahalik eta txikiena izatea. Ahalmen eta erantzunkizunen arteko proportzionaltasuna pertsona, erakunde, herri eta lurralde ezberdinen artean. Badakigu energia eredua aldatzeko burutu beharreko guztia ezin dela eskualdetik bultzatu. Baina energia transizioa eskala anitzetan bultzatzea beharrezkoa da. Eta prozesu horren bidez, eskualdeak dituen ahalen eta konpetentzien markoan aktibazioa bultzatzea dugu helburu. Bi elementu horiek, dilema eta galdera, aurre fasean landu genituen. Eskualdeko arlo ezberdinetako eragilekin eta prozesua hasteko baldintza gisa. Gero daukagu mahai sektorialak. Mahai sektorialak jada abian ditugun ariketak dira. Dilemaren barruan dauden erpin ezberdinak eskualdeko eragileekin batera aztertzea dute helburu. 4 mahai sektorialak antolatu ditugu. Industria, landagarapena eta ekosistemak, ziurgarritasunak eta gazteak. Esan bezala, mahai bakoitzean gai horrekin lotutako eskualdeko hainbat eragile batu ditugu eta erronkaren erpin horren inguruko hausnarketa egin dute. Ariketa horretatik eskualdeko eragileek ateratako ondorioak prozesuko hurrengo urratzean txertatuko ditugu. Herritarren batzarrean, alegia. Energiaren erronka ondo ulertzeko, arlo bakoitzean eragileek duten ikuspegi eta ezagutza balioan jarri gura dugu. Hurrengo elementua da herritarren batzarra bera. Goizean Naiarak azaldu digun moduan eta Mallorca zein Kataluniako esperientzietan ikusi ahal izan dugun moduan, herritarren batzarra nazioarte mailan esangura handiko metodologia da. Dilema konplexuei erantzuteko erabiltzen dena. Metodologia horretan, ausaz aukeratutako 50 herritarrekin ariketa bat egingo dugu. Taldeak 5 egun osoz prozesu bat egingo du. 3 ariketa handiz osatuta. Lehenengoa, informazioa jasotzea. Galderari erantzuteko beharrezkoa den informazioa jasoko dute. Adituen eskutik eta eskualdeko eragileekin egindako gogoetetatik. Bigarrena, deliberazioa. Bigarren urratsa, informazio horri oinarri hartuta eta bide laguntzarekin, deliberazio ariketa izango da. Bertan, gaiaren inguruan elkarrekin hausnartuko dute eta ondorioak adostuko dituzte. Eta 3. gomendioak. Azken egitekoa izango da galderari erantzuteko gomendioak proposatzea. Gomendio horiek mandatu organoaren esku geratuko dira. Mandatu organoak gomendio horiei erantzun emateko eta bide emateko konpromisoa hartu du. Eta bukatzeko mandatu organoaren prozesua. Esan bezala, herritarren batzarrak landutako gomendioak mandatu organoaren esku geratuko dira eta organo horretan horiek sakon aztertu eta bideratu ahal izateko lanketa egingo da. Azken fase horretan gomendioei erantzuna emateko eta proposatzen diren eraldaketa aukerak abian jartzeko soluzioak landuko dira. Lankidetza publiko komunitarioaren bidetik eta lehen azpimarratu den bezala beti ere organo horretako kideen eskumen eremuaren barruan.
Bidea egiten lankidetzan hasteko, abia puntu sendoa ereiki dugu azken hilabeteotan zehar. Eragile asko aritu gara lanean, aurre fasean prozesua bera zehazten, bere helburuak, printzipioak, metodologiak, dilema eta galdera. Orain mandatu organoaren dinamikaren barruan, esan dugun moduan, hilean behin eragile ezberdinetako 26 ordezkari batu gara. Eta mahai sektorialetan, eskualdeko hainbat arlotako kide aritu dira elkarrekin hausnarrean. Baina prozesua hasi besterik ez da egin. Argitzen prozesu irekia eta zabala izateko jaio da. Horretarako eragile gehiago inplikatu behar dugu. Eta zu, eragile? Presaude eskualde iraunkorrago baterako norabidean elkarrekin arraun egiteko? Enpresak, elkarteak, hezkuntza eta berrikuntza eragileak, gaztetaldeak, kulturgileak, ekintzaileak, denon ahalegina da beharrezkoa eskualde iraunkorrago bateranzko sakoneko eraldaketa lortu ahal izateko. Horregatik, askotareko eragileen atxikimendua eskatzeko aprobetxatu nahi dugu gaurko aurkezpen ekitaldia. Hurrengo aste eta hilabetetan, erakunde ezberdinekin harremanetan jarriko gara prozesuari atxikimendua eskatzeko asmoz. Atxikimendua emateak esan nahi du. Adostasuna adierazten dugula dilemaren planteamenduarekin. Adostasuna adierazten dugula dilemari erantzunak bilatzera bideratuko den prozesu irekiaren beharrarekin. Adostasuna adierazten dugula eskualdearen energia transizioaren bidean helburu amankomunak, elkarlana eta adostasunen eraikuntza beharra dagoela argitzenek egiten duen irakurketarekin. Atxikimendua emateak ez du esan nahi herritarren batzarrak sortuko dituen gomendioak lotesle izango direnik atxiki diren erakundeentzat. Esan nahi du adierazten dugula eskualdea aktiboatzearen beharra eta babesa ematen diogula horretarako argitzenek proposatzen duen bideari. Esan bezala, hurrengo asteetan zabalduko dugu atxikimendua emateko bidea. Harremanetan jarriz eragilekin, webunean atxikimendua emateko bidea irekiz eta bar. Eta azkenik, argitzen prozesua plazara ekartzeko sortu dugun aurkezpen bideoa partekatu nahi dugu zuekin. Debagoieneko eragile eta herritarrak ahalegin eta ekimen ezberdinak bultzatzen hasita gaude. Mundu mailan bizi dugun larrialdi klimatikoaren aurrean, gure eskualdearen garapen eredu jasangarri baterantz eraldatzeko. Energia kopuru altuak erabiltzen ditugu egungo gure bizimoduan, eta lurrak dauzkan mugen gainetik bizi gara. Erabakiak hartzen hasi behar dugu. Erabiltzen dugun energia kopurua murriztu, erregai fosilak gutxitu, energia berriztagarria hedatu. Hartzen ditugun erabakiek gure eskualdearen etorkizuna eta gure bizimodua baldintzatuko dituzte. Beraz, norabide aldaketa bat bai, baina zein norantzatan? Asko eta asko gara, handik eta hemendik, azken urteetan honetan lanean ari garenak. Debagoienean, erronkei heldu eta etorkizuneko urratsak argitzen hasteko autua egin genuen. 2023an, eskualde mailako hausnarketa bat abiatzea erabaki genuen hainbat eragilek, eta energia transizioan nola bideratu adosteko taldea osatu. Eskualde mailan norabide bateratu bat adosteko beharra ikusten dugu. Arlo ezberdinetako eragileen partaidetzan oinarrituta, eta herritarren ahotsa ere entzun da.
hautatu dugun modua herritarren batzarra da. Eskualdeko 50 herritarri eskatuko dizuegu, energia kontsumoa murriztu eta energia berriztagarriak garatzeko gomendio sorta bat osatzea. Baina hau, nola? Kideen hautaketa. Zozketa bidez, Debagoieneko hainbat herritar aukeratuko ditugu, eta hauek herritarren batzarreko kide izateko gonbidapena jasoko dute postaz. Onarpena, baiezkoa ematea erabakitzen dutenen artean, bigarren zozketa bat egingo dugu 50 kideko taldea osatzeko. Pertsona hauek 5 lan saiotan parte hartzeko konpromisoa hartuko dute. Informazioa aztertzea. Herritarren batzarra osatzen duten kideek informazioa jasoko dute hainbat adituren eskutik gaian kokatu eta galderari erantzuteko behar duten ezagutza biltzeko. Gogoeta partekatua. Behin afera eta har litezkeen norabide posibleak ondo ulertu ondoren, herritarren batzarreko kideek gogoeta egiten hasi beharko dute. Gomendioak egin eta aurkeztea. Herritarren batzarrak gomendio sorta bat landuko du eta formalki aurkeztu. Erantzun formala. Eskualdeko arlo ezberdinetako 18 eragilek konpromiso hartu dugu herritarrengandik jasoko ditugun gomendioi bide emateko. Horretarako, hauek elkarrekin sakon aztertu eta hoiei erantzuteko soluzioak adostasunetik eraikitzeko prozesua egingo dugu. Imaginatu Debagoiena osoa energia transizioaren afera norabide berean lantzen. Ederra, ez da? Argitzen. Energia transizioaren norabidea adosten. Plazan da, argitzen prozesua Debagoienaren energia trantsizioa bultzatzeko aurkeztu berri den ekimena, erronka ez da makala, eta eskualde honetan egiten ari diren ahalegin ere tamainakoa da, zalantzabarik. Bidea ez da erraza izango, hemen adierazi den bezala, baina bidea egin ahal izateko, bidea egiten hasi egin behar da. Hausartu, hausnartu, ekin eta egokitu, behar beste alditan. Elkarlana eta adostasunen lanketa da Debagoienean hartu diren bi oinarri nagusi denon erronkei, denon artean eragitea. Eta epatu den moduan askotariko eragilei ere deia egin zaizue atxikimendua eta ekarpena egiteko. Azalpenetan epatu den moduan, mandatu organoaren baitan jada hainbat eragilek dihardute lanean, prozesu hau errealitate izan dadin, haien ekarpenak eginaz. Horietako batzuen ahotsa entzun nahi genuke segidan, hementxe daude, horiek eta prozesura batu diren sektore ezberdinetako eragileen azalpena, prozesura zergatik batu diren azaldu ez esango digute ondorengo lagunek, agertoki diren lagunek, Joxan Alustiza, Fagor taldeko presidentea, Ariane Kareaga, Debagoieneko energia komunitatearen izenean, Gariko Itzaiesta, Landa Garapen elkartetik, eta Oier Etxebarria, Goienerrekoa. Igoz egitezte mesedez laudok. Joxan Alustiza zeu zauden ez gertuen, mikrofona zeuri pasatuko dizut, eta zeuke hasiko duzu. Bai, entzuten da, za? Eskerrik asko, eskerrik asko lehenik eta behin gonbidapenagatik, eta minutu gutxi batzutan saiatuko naiz Fagorren konpartitu dugun errelatoa azaltzen. Ez dut uste ezer berririk esango denik, uste gauza asko komentatu dira, eta beraz, saiatuko naiz behintzat gure hausnarketa konpartitzen. Eta hortarako urte batzuk atzera joango naiz, 20. mendera joango naiz, eta 20. mendean industrializazio prozesu importante bat eman zan gure eskualdean. Eta horrek gure herritarrei onuradun handiak, onura handiak ekarri dizkie. Esango nuke gizarteak izan duen eraldaketan ere kulpa handia izan duela industrializazio prozesu honek, eta baita ere gaur egun daukagun bizitza mailan ere bai.
Aipatu behar da ere, gurean aberastasun hori, sortu den aberastasun hori, era orekatu batean banatu dela ere. Besteak beste, Debagoiena, Gini indize famatuan, munduan bere aberastasuna era orekatuenean banatzen dituzten lurraldeen artean dago. Baina industrializazio prozesu honek ere beste gai batzuk ere ekarri zituen, ezta? Beste ondorio batzuk ekarri zituen, eta horietan artean bata da gure energia beharrak ikaragarri biderkatu zirela, ikaragarri handitu zirela. Horrei urte luzeetan erantzun bat eman diegu. Nolabait planetako beste lurralde batzutan ekoitzi diren erregai fosilen bitartez sortu dugu behar genuen energia. Orain oso ondo komentatu dugun bezala, larrialdi klimatiko egoera batean gaude, eta horrek behartzen gaitu nolabait erregai fosil horiek alboratzea, alde batera uztea, eta momentu honetan irekitzen zaigun aukera da nolabait gure lurraldean, behar dugun energia horren zati importante bat gure lurraldean ekoiztea, gure lurraldean sortzea. Horrek ere azken finean ideia importante bat ekartzen digu. Azkenean aditua beraiek esaten digutena ere bai, ez da? Energia gero ekoitziko dan, gero erabiliko dan puntuetatik alden hurbilen sortu beharko duke. Beti ere energia fluxu berriztagarriak erabiliz. Eta horrek ere dilema bat sortzen digu, eta dilema behin baino gehiagotan aipatu da. Dilema da nolabait energia hori geurean sortu beharko duke, behintzat hein importante batean, baina sortze horrek ere inpaktu bat dauka gure lurraldean bertan. Guk Fagorretik eta uste azkeneko hilabeteetan nahiko garbi adierazten ari gala foro desberdinetan, bai uste dugu eta halaxe sinisten dugu, nolabait energia produzioakin eta energia konsumoarekin era arduratsu batean jokatu behar dugula. Eta horrek behartzen gaitu, danoi, bide bat elkarrekin egitera. Izan ere, mailan gainean dauden galderak, eta hemen deliberazio prozesuan bertan ere planteatzen dienak, garbia dira. Nolabait, behin eta berriro aipatzen dugu, gure energia kontsumoa murriztu egin beharkoen duke. Baina murriztu zenbait eta nola. Hor galdera importantea daude. Aipatu duguna, energia berriztagarrien bitartez, gure lurraldean sortu beharko duke energia. Zenbait eta nola. Uste dugu galdera guztioi, galdera guzti hauek, denok batera, hausnartu, aztertu, adostu eta erabaki beharko genituzkela, eta hortarako, uste dugu, momentu honetan aurkezten ari dan Debagoieneko argitzen deliberazio prozesu honek lagunduko digula. Eta beraz, horregatik Fagorrek hartzen du parte prozesu guzti honetan. Eguerdi on danoi. Nik berba ingo energia komunidadeen izenean, momentu honetan eskualdean lauk sinatu ginoan eta lauk parte hartzen dugu mandatu organoan, baina badare bidean bebai oinatikoa eta aramaixokoa eta guk horri pintzen du balioa ez, ekite horretan ero ekintzan. Esan zosten 3 minutu eunkala, orduan 3 ideia landu dauz gure artean eta 3 ideia azpimarratu nahi dauz. Bat eta lehengoa da lankideta publiko komunitarioan garrantzia. Gu bai uste dugu gure energia komunidadetan hori unidade txikisetan emoten dela bere horretan, gure energia komunidadiak herritarrez, udalez eta enpresez, eragile ezberdinez osatutako mugimendu antolatuak dira, eta zentzu horretan hori iraunkor bihurtzeko eta herri onura bat izeteko eta interes publiko aurretik jartzeko tresnak sortzen gabizela. Egisa da momentu honetan bidea itzen gabizela, 2022an sortu zala lehena eta poliki-poliki badatoztela beste batzuk, eta hor bai eukiduguela bai administrazioan eta bai enpresen laguntza, eta hori bai iraunkor bihurtzeko goguakin gabizela.
Segatik batzen ga hitzarmen honetara eta argitzeneko prozesura, uste duelako oinarri senduak emon aldabela, benetan adostutako gomendio horrek aurrera etaratzeko. Eta horretan gu bai azpimarratuko nahi ginuke edo, gure bilurrak eskia dela ez geratzia prozesuan bertan edo hausnarketan, ekintzara pasatzia eta gero gauzak itxia. Eta hor bai ikusten dugu energia komunidadiak papelero rol aktibo bat euki alde bela eta subigile lana bebai inalde bela. Herritarren gana iristeko adibidez, eta herritarrak alduntzeko, inbesteko tresna izan aldiala eta eraberian bebai, administrazio publikoei eta enpresei, bakoitzai bere etxeko lanetarako akuilu lan hori itxeko bebai izen algazela eragile etorkizun baten. Eta zentzu horretan, hirugarren ideia azpimarratzekoa, ekintza hori burutzerakoan ardurak hartzeko prest garela, ekiteko, zein beste batzui eskatzeko, eta zentzu horretan, uste duela eskualde mailako, instituzionalizazio arkitektura bat importantia litzakela eskualde mailan, eta ez oin tokikoaga eta udaletakoaga, baina bai uste du igual eskualde mailan eragiteko indarrak batu bihuzela. Momentu honetan markoa konpartitzen dugu, Debagoiena 2030ek ipintzen den markoa, eta horretan oso eskertuta gare, ez ga sentitzen bakarrik, eta elkarrekin asko ikasten dugu, eta elkarrengandik uste dugu bidea urratzen laguntzen gazela elkar, eta hori oso importantia da guretako, eta hori ezingo zan izen, babes guzti hone barek, ehun komunitario hori ezingo zan aktibau, bestelako eragile barek, eta zentzu horretan, bide horretan jarraitzeko, eta ardurak hartzeko prest. Debagaraiarentzat, Debagoiena eskualdeko landa garapen elkartea izanik, etorkizuneko eskualdeko energia ereduari buruz ari garen honetan, gizarteak bere egin duen irizentrismotik haratago, landatartasun ikuspegia mairatzea bilatzen dugu. Izan ingurumen arlotik, izan lehen sektore, eta ulerbegi lehen sektore, nekazaritza, abeltzaintza eta basogintza, eta elikadura sistema eta elikadura kateko energia eta isurketa ikuspuntutik ere. Adostasun ahal bezain zabalena lortzeko bidean, onartu genuen guk atxikimendua. Lehenik eta behin esan, hasieratik eskualde eskalako eragile gisa, gurea bezalako elkarte sektorial bat kontutan izateak, prozesuari buruz asko esaten duela deritzogula. Argitzen egitasmoak, energia gaiarekiko ikuspuntu holistikoa barneratu duela erakutsi digularik. Gaiak duen garrantziaren isla da, erabatekoa da. Gure elkarteak urte oso batean eskualdeko eragile desberdinekin lanketa zuzena egin ostean, horietako asko eta asko argitzeneko kide. Laster publikoki guk Debagoienako landa garapen programa aurkeztuko dugu. Lurralde garapenean kontuan hartu beharreko lanketa litzateke berau, gure iritziz, eta bertan, urrengo urteetara begirako lanketan 3 ardatz lehenetsi dira. Landa eremu eta elikadura ikuspuntutik. Eta 3 ardatz hauek ekartzen ditut, gai honekiko erabateko erlazioa dutelako. 3 dira gizarte berrikuntza alde batetik, beste alde batetik lehentasunezko sektore gisa elikaduraren balio katea bere osotasunean hartzea, eta 3. Natura ondarea kontserbatzea eta baliostea. Eta 3. ardatz honetako jarduera hildo nagusiena eskualde mailako trantsizio energetikoa, hau da, eredua bera. Natura ondarearen kontserbazioarekin bateragarri egitea, ezagutza sortuz eta zabalduz. Beraz, labur bilduz esan, guri dagokigunean, landa garapen elkarte gisa oso positiboan jotzen dugula eskualdeko prozesu honen bidaide izatea, eta orain arteko lanketan egin gizan, dagokigunean, gure arlotik ekarpenak egiten segituko dugula. Gure ahots xumea plazaratzeko mai interesgarria da, estrategikoa izateaz gain, eta informazio eta arloko jakinduria zabalduko dugu, lehen behin eta berriz esan gizan, desberdinen arteko adostasuna bilatu asmoz. Eguerdi hon danoi. Ne Goier Etxebarria naz, da Goiener retinator, Goiener ordezkatzen dut argitzen deliberazio prozesuan mandatu organuan. Zer baino lehen hau, prozesu honen parte izateatik oso eskertua gauzela, esan gurau,
Baiarako eragileak ezautu eta beraiekin ideiak partekatu eta energian inguruan eztabaida sakonak izatea plazera izaten ari da. Are gehiago privilegio bat. Goienerrek prozesu hontan parte hartu ahal izatea funtsezkoa dela uste dugu eta gonbidapena jaso bezain pronto baiezko emun gauen. Egitasmoak gure balore eta printzipioekin oso bat egin dauela uste dugu, eragile lokala gare eta lokaletik eragin nahi du. Euskal Herrixan eta Debagoienaren energia alorran etorkizuna marraztia oso beharrezkoa da, eta egitasmo honek hortarako aukera ezin hobia emuten dau. Goienerrek eta deliberazio prozesuak partekatzen dituzten balore eta printzipioi dagokionez 5 aipatu nahi nituzke. Lehenengo, deliberazio prozesua parte hartze demokratikoa modu integralian sustatzen dauen ekimena dela uste dugu. Goienerrek bezala, energian gaixa, gizarteratu eta norbanakoen ekarpenekin aberazten dau. Gainera, deliberazio prozesuak parte hartze demokratikotik haratago doiez. Eta soziokrazian bidera hurbiltze bezala ikusten ditugu. Gaur eguneko erronka izugarrixei, herritarren adostasun zabaleko proposamenekin aurre itxia ezinbestekoa da. Bigarren, balixuen gabezia eta individualismoa nagusitzen dien gizarte honetan, herritarren ahalduntzia eta parte hartzia sakona dela uste du. Behetik gorako norabidean, nahikoa informazio daukon pertsona batek, guztixen onurarentzat baliagarriak izango dien erabaki honenak hartzeko gaitasuna daukola uste du. Komunitate baten parte sentitzen dan pertsona batek komunitatean alde egingo dau. Hirugarren, herritarren batzordiak etorkizunei begira trantsizio energetikoan kontuan izan beharreko gomendixo sorta egingo dau, eta hori burujabetza ariketa bada. Debagoiena, 25 urte barru, nolako izatea nahi duen irudikatzen hasiko gara. Energian alorrian, burujabe izatera helduko garen ez dakigu oraindik, baina horren oinarri senduak eraikitzia da oin egin beharrekoa. Laugarren, trantsizio energetikoa inguruan zaintzan oinarritu beharko da. Eiten duen orok eraginen badauko. Ingurumenian eraginik ez daukon ekintza bakarra, energia gutxio kontsumitzi da. Baina energia barik bizi ezin garenez, beste behar dugun hori berriztagarria izan beharko da, eta ingurumenakin errespetuzkoa izan beharko da. Edozein modutan, sorkuntza berriztagarriak ingurumenian eragina daukola kontuan izan beharko. Ez errezeitxiak eragina daukola ahaztu barik. Bosgarrena, eta bukatzeko, trantsizioa justua izan beharko da. Bertako herritar guztixentzat eta munduko herrialde guztixentzat bebai. Pobrezia energetikoan, guk prekaria energetikoa deitzia gure hori izaten dugu, bizidienentzat, pobrezia energetikoan bizidienentzat, balixo handiskua izan beharko da, trantsizio hori. Denontzat ez bada, ez dalako justua izango. Amaitzeko, energia deno behar dugu bizitzeko, baina bizitza duin baterako zenbat energia behar dugu? Zenbat lortu geike bertako baliabidetatik? Galdera zaila die, baina herritarren batzordiak eztabaida eta hausnarketa sakonak eta mamitsuak egingo ditu, eta erantzunak aurkitzen laguntzeko gomendio sorta bat egingo dau. Gomendio sorta horri erantzun on bat emango zauela, espero dugu. Eskerrik asko. Zenen plazaratze publiko honekin bukatzeko, nola ez eskerrak emoten bukatu. Ustot, mandatu organoan izendian tokatzen jakula eta gaur hona etorri izaten guztioi eskerrak emotia zaratau, bai eskertu nahiko minukea bereziki bideo honetan ontxarte parte izan zaten guztiei, ez? Modu batera edo estera, erritxar, eragile, dehoi 30ko kidiak, udalteknikarixak, aholkularixak, adituak, alderdizetako ordezkarixak, instituzio, batzorde eta abar,
Uste dugu bide honetan elkarlanian bide politxein deula eta aurrera begirabe emankorra izatea espero dugun bide bat zabaltzen deula eta horretan parte izan zaten guztiei, bakoitza berez barrutik, prozesuan baldintza teknikoa garatzen, prozesuan egon dien batzordietan aholko emoten, herritxarren batzarretako eduki osatzen, lanei eskerrak emotia, eta hemendik aurrera elkarrekin bidea jarraitzuko dugu dakoan, da hoxe eskerrak emon eta oingoz agurtzea. Mila esker. Mila esker. Baia konturatzeke heldu gara, gaurko jardunaldiaren amaiera partera, gai serioak izan dira, gaur entzun ditugunak, gai serioak, mamitsuak, erabakigarriak, zenbaitetan kezkagarriak ere bai, batera edo bestera hausnarketarako ematen duten gaiak. Baina horrelakoak beti sartzen dira hobeto, umore apurre batekin, eta gaurko ere horrelaxe bukatu nahiko genuke. Eta horretarako, azken gonbidatu bat, igoko zaigu gaur agertoki gainera, gaur hemen esan direnak adi-adi jarraitu dituen lagun bat, berak laburtuko dizkigu adi-adi jarritutako horiek, modu berezi eta oso berea duenean, Mirari Martiarena. Eguerdion. Pentsatze dut, agian ja gozetuta zaudetela eta ez duzuela ni entzuteko gogo handirik ere. Eta, klaro, esan du Txominek adi-adi entzun ditu eta bere hausnarketak enaiz bertsolariak. Nik hau prestatu egin dut pixka bat. Bertsolariekin lan egiten dut, baina umoregila naiz. Klaro, humorista izatea ere ez da erresa, ze horrelako marroi baten aurrean gaina umore egin behar duzu, eta gaina goiz gogorra izan da niretzat, personalki, ze pasa dut horratzean, baina, klaro, ikusten nuenean argazki kamera bat edo, egin behar nuen ulertuko banu bezala, ez? Batzuek ikusi zaituztet horrela baita ere, ez naiz ni bakarri, baina, eta programa bidali zidatenean ikusi nuen, ez, nori zuzenduta zegoen gaurko eguna edo goiza Debagoienako herritarrei edo eragilei, ez naiz Debagoienakoa. Orduan, interesa, Zergatik esan nuen baietz? Niri asko gustatzen zaidalako Arantzazura etortzea. Santziaten, Arantzazun da, nik, bale, gero ja pentsatuko dut zer esan, ezta, baina beti da polita ona etortzea, bereziriki ez zaidalako jasangarria iruditzen nire etxetik ona egunero etortzea, ordu terdi delako kotxez. Orduan, aitzakia badut, ez, izan dut etortzeko. Eta gero, klaro, nik Debagoienakin lotura, bai, unibertsitatean, Arrasateko birekin bizi nintzen, baina duela 20 urte, orduan, ja, hori, aztu xamar. Atxabaltako lagunak baitut, eta aurpegiratzen diedan gauza bakarra da, Solomo esaten dutela, eta sei. Denean, Xolomo eta sei. Orduan, hori igual beste lekuren batean ez da gaidatu beharko da, Baina, Eta gero, jartzen zuen demokrazia deliberatiboan interesa duenari. Ez nekien zertzen? Demokrazia deliberatiboa. Gero azalpenak entzun ditut, Naiararen azalpenak entzuten hasi nahi zen, bale, ja badakit zer den demokrazia deliberatiboa. Ta da, legebiltzarrean, legebiltzarkideek, EITB maratoirako abestiak kantatzen dutenean, denak batera. Ez, itxasoko, oizen, lehen urtekoa. Orduan ja, argi geratu zait zer den demokrazia deliberatiboa. Claro, jardunaldiaren izenburuarekin ere, gauzak ez nituen. Argi ez, iraunkortasunari 11 begira da, baina 11 zenbaki bezala edo 11... Hori ez duzu egon azaldu, ez dakit, pixka bat zehaztu, ez? Eta nola adostu iraunkortasunerako norabidea? Ezin da. Ja, sorpresa, ezin da. Ze jendeak ez dakit GPS-a erabiltzen, baina hasiko gehagu, iraunkortasunerako norabidea. Saiatu, baina, nik edukit ditudan eztabaida handienak dira, nik idatzen eta kopilotuak ez dakinean GPS-a irakurtzen. Euskal Herri erdia, baino gehiago esango nuke, dagoela hori, eta esate dute, nik orientazio txarra dut.
ez dakit, leheno bizi ginen, ez, GPS-erik gabe, eta iristen ginen lekutara. Eta, klaro, bakarrizketa bat honi buruz, ze egin dut? Adimen artifizialari galdetu. Lehengoan honintzen elkarrizketatzen gazte batzuk, bertso eskola bateko gazte batzuk, eta urduritasunei aurre egiteko eta zer egiten duzu, eta nik adimen artifizialari galdetzei jot. Beste belaunaldi bat, probatuko nik, ze kartzen didan, igual ez da oso politia, iraunkortasuna eta nik guain papera ateratzea, ez guain mobila atera berko nuke, ez. Baina, bueno. Orduan, irakurriko izuet, ze bakarrizketa egin didan, ez zait oso nahi iruditu, nik igual hobe egingo nuke. A ber, paperak hori. Gure bizitza estiloa bera iraunkorra alda, edo gu gara iraun ezinik dabiltzanak. Hoi da, lehenengo txistea. Merke xamarra? Kondoan hartuta berri txarrakek biziraun abestia, ez egin zuela biziala iraun, biziraun, zugarik, Gero, zaborra bereizten hasten garenean badirudi ingenieritza nuklearreko masterra egin behar duzula jakiteko non botatzen den jogur pote hori. Plastikoa bada, baina tapari gabe badago, eta zer da hobe, ontzia birtziklatu edo ez konsumitu. Azkenean, zaborrontzi aurrean krisi existentzial bat sartzen zaigu. A ber, txat, GPT, esango nioken, ja pixka eta gain ditugula, ez? Zagit, ni hoi hartzoarra naiz, orduan hau ja oso gaindituta dago, nire kasua meintzat. Pentsatze dut hemen ere bai, ezta? Beti dago zalantzan bat, ez? Hau errefuxia da! Bueno, beti dago, ez? A ber, beste txiste bat. Orain dena da bio, eko, zero waste, baina saskian ogiak gazta eta zero wasteko aguakatea dauzkagunean, ez dakit waste hola esaten, baina 35 euro pagatu dituzu eta plastikoan bilduta datoz. Zein da ironia maila horren unitatea? Greta Thunbergen haserre aurpegia? Hau da, chat GPT-en txisteak di hauek, ez dian ereak. Ez dakit. Kuriositatea, klaro, aguakatea aipatu du. Hemengo zenbatek jandu zuen aguakatea joan den 15 egunetan. Ez zaituzte epaituko, lasai. Desgraziatu puta batzut zeate. Aguakateik ez da jan behar. Aguakateik, nik orain dela 10 urte arte ez nekin zertzen aguakate bat. Nere amonak etzekin zertzen aguakate bat, aguakatea ez da hemengua. Aguakateak ez dira jan behar. Guain lesakan itxeituzte, baino aguakatea ez jan. Eta gero esate zutenean kinoa, hori ez da jasangarria. Eta energia, a ber, orain guztiok berde izan nahi dugu, eguzki panelak jarri, hemen aipatu dira, zenba frontoi jarri berdeen, eguzki paneletan. Ibilgailu elektrikoak hartu, baina ez gara konturatzen eguzki panelak jartzen ditugu, baina eguraldiak dio, Euskadin, ados, hodeiak aktibatu. Bueno, Euskal Herria ja bakigu tropikala dela, ez? Ertzainakek bazuna besti bat, ez? Euskal Herria libre eta tropikala. Balenago da tropikala, libre baino. Orduan, bueno, chat GPT-ek asko du ikasteko oraindik humore egintzaz behintzat. Eta ni konturatu nintzen, larrialdi klimatikoa iritsi zela, Pirineotara joan nintzenean oporretara, eta 3 aitona nituen ondoan, eta betikoa belarre jartzen duzu, eta batek esan zuenean, con Franco nevaba más. Aldaketa klimatikoa hemen da, larrialdi klimatikoan gaude, Frankorekin, elur gehiago emit. Frankorekin dena zen, hobeto, elurrare gehiago egiten batzun, hobeto, ez? Diskurso hoi salduko dute beti. Eta gero batzuden beste txiste batzuk, baina oso txarrak iruditu zaizkit, eta iruditzen zait, adimen artifizialak populismo handi xamarra egin duela, ze iraunkortasunari buruzko bukaera edo monologan bukaera zen, perfekzioa ez da iraunkorra, baina aurrera egitea bai. Ez duzu egerraz egin? Hasi gaitezen gauza txikiekin, urtxe horrota itxi, bigarren eskuko gauzak erosi, paseoan joan, kotxearen ordez, eta garrantzitsuena, ez izan ekologista perfektu bat, izan ekologista praktikoa. Ez dizu egerraz egiten,
nik ekologistak entzuten ditudanean, zalantza sortze zait, zergatik Euskal Herriko baserri guztietan, belarri jartzen duzunean, baserritar guztien esaldi favoritoa dela ustez, ekologista puta seme hoiek. Hor, datorren urtean nola jardunaldi bat egin badezakezue baita ere, hemen, ni etorriko naiz parte hartzera, gure etxean asko entzuten da hori, eta nire familian, eta nire inguruko baserri guztietan, ezta? Eta azken nola esaldi populista, zeren eta azken finean planetak ez gaitu behar, guk planeta behar dugun bezain beste. Eta hortaz konturatzen garen egunean, agian iraungo dugu pixka bat gehiago. Eta hor, txalo batzu. Hau da, chat GPT-ek egindako bakarrizketa. Ez dakit nik zenbat hobetuko nun, bai, pixka bai. Baina nik baitu nire proposamenak, hemen proposamen desberdinak gaude, eta ez dakitola bururatzen zait, adibidez, ez dakit, txosnetan, plastikozko edalontziak ez ematea. Ez edalontzirik ematea zuzenean. Zer bai, euro bat gehiago ordaintzen zu, baina gero uste dituzu hor, eta orduan, pixkat, nik uste dut dela nire proposamena da, Asterixek eta Obelixen panoramixek jartzen zituen edabe magikoa banatzeko denak filan eta hola jutea tragoan bila. Edo etxeatik eramaten duzu, edo hola egiten dugu. Zer gero, edalontzi berrerabilgarriak ere, ez dira berrerabiltzen, bota egiten dira, eta hor nik uste dut asko gastatzen dela, ez da? Eta gero beste adibide bat izan litekena da auzo bat, txerri bat, edo pare bat. Orduan, konposta egiteri utzi, txerriak hazi, eta txerri boda egin, txerri buinak partitu. Ni baserritarra naiz, orduan, olako gauzak egiten ditugunez, nik ere nahi dut nire ondarralea jarri. Gero azalduko zaizkit veganoak. Esan ez, eske animaliak ez dira jamer, eta pertsona faltsuak dira veganoak, ez da hemen baten bat igual badago, baina ez desgraziatuak leku guztietan daude. Nik zut kontra ez erre, baina alde ez dare. Ze gaina, grazia jait animaliak ez dira jamer, baina beste belarria jatea gustatzen zaie asko. Eta bukatzeko, esan nahi nuke, ni holakotan gure amonataz gogoratzen naizela. Ze gure amonat duela 6 urte hiltzen, baina aspalditik ari zen esaten, mundu hau eskutatik joan da zagon. Mundu hau eskutatik joan zaigu. Eta igual kamisetak egingo ditut. Tote bajak ez, ze asko kutsatze dute, eta ez, baina kamiseta bat ola, eta etorreko naizela datorren urtean saltzera. Eskerrik asko. Orain heldu gara gaurko jardunaldia izteko momentu horretara, hainbat aholko manditu mirarik, akaso batzuk apuntatzeko modukoak, beste batzuk ez dakitein beste. Esan guztioi, eskerrik asko, eskerrak ematea, gaur Arantzazuko paraje zoragarri honetara etortzarren, eta bertako seme moduan, utzi, azpimarra jartzen, zoragarri horretan. Eta Euskaldunon moduan, ezin agorrik esan gaurko honetan, eta inoiz, sabela apur bat bete barik, eta hoxe orain hau bukatzen denean, hor mokadutxo egiteko aukera izango dugula guztiok ere, hori bai, mandatu organoko kideoi apur bat itxoiteko esango dizuet, eta ona gerturatzeko argazki bat ateratzeko. Eskerrik asko guztioi, eta horrengora arte.